Igande arratsaldea pilotaren tenorea da. Arratsalde on dizuela Jaun Andreok. Gaur Tolosan gara, Tolosako Beotibarren lehengo igandean bezala. Gaur txapelketak nagusiko lehengoan aurre kanporaketarekin izan ginen. Gaur lauterdiko txapelketa nagusiko final zortzirenetako partidak izango ditugu. Hiru gainera lehendabiziko biak maila nagusikoak eta hirugarrena berriz promozio mailakoa. Lehendabizikoan Urrutiko Etxea eta Salaberria izango ditugu aurrez aurre. Bigarrenean Daniel Elezkano eta Jon Ander Peña eta hirugarren bat ere izango dugu promozio mailakoa eta hor atzelari bat tartean Gaskue Espositoren aurka, eta gurekin da Abel Barriola, arratsaldeon Abel. Arratsaldeon Xavier, eta pilota zale guziri. Bueno, lauterdia maitatzen ikasi egindu jendeak, garai batean etzen tradiziorik, yes, eta alako osperik eta ere etzuen, baina urtero egitearekin, eta pilotariek ere ba, oso kutxun izatearekin, eta ba, jendeak ikasi egindu maitatzen, eta gaur egun asko dira, lauterdiaren zaleak. Bai, oso zale gaina, eta bai, nik uste euskaldunek ere alagala, ez, pixkoa tradizioari lotuta bizitzea gustatzen zaigu, eta aldaketak askotan, ba, bueno, ez ditugu ongi hartzen edo kosta egiten zaizkigu, ez, eta pilota munduan ere alaxi izan duzen, lauterdiko hasi zenen, ba, hasieran pilotazale, betiko pilotazale getzuen oso matxe, baino azkarro hartu zen, ba, bueno, oso kirol ikusgarria dela, oso distantzia ikusgarria dela, eta batez ere jendeak hori maite du ere bai, ez, askotan ikusten diela berdinjutako partidu gerritmo handikoak, eta gaur egun horrek edozein kiroletan, ba, ikuskizuna bermatzen du, eta hori hortaz pilotazalea uartua dago noski. Bueno, paparrean dominak ezartzen ezin hasiko gara geure buruari, baina 89. urte hartan, eta geroztik urtero jokatu izan da, ba, Euskal Telebista kantolatua izan zen, lauterdiko txapelketa. Elena Azpeiti, arratsalde on dizula. Arratsalde on denoi. Bueno, atzo laudio bezala gaur ere sekulako beroa Tolosan, 32 gradu. Ea pilotalekurako joera zenbatek hartzen duten. Bueno, esan dezakeguna garbi, aurreko baino jende gehiago izango dela gaur Beotibarren, hori garbi dago. Bai, lengoan oso itxura tristea izan. Hori da, hori da. Eta beste gauza bat, bete ez dela beteko, hori ere aurreratu dezakegu. Baina nik uste dut, tira, 400 lagun izango ote diren, eta bar, esan dute oraintxe bertan txartelegian, beraz nik uste dut girotxe izango dela, badakigu goizotatik eta jendeare etorri dela, Iker Salaberri animatzera noski, eta nik uste dut, tira, giroa izango dela, Xavier. Diruari dagokionez, favorito, lehen parti honetan Salaberria, Iker. Bai, pixka bai, ez, gaztea, belaunaldien arteko partidua da, eta bat, da, baina jendeari geixiago ba, gustatzen omen zaio urdina. Eta bigarrenean, bigarren horretan ere, Daniel Elezkano eta Peña izango dira, eta Daniel Elezkanoren alde ematen du aterako dela dirua. Bueno, ez da oso aste erraza izan, Daniel entzat. Barkatu, Xavier, uste dut, oker nabilela. Bigarren partida horretan Jon Ander Peñaren alde diru. Peñaren alde, bai. Nikala izango dela nuen susmoa, bai. Daniel Elezkanorentzat ez da aste erraza izan erdigaxorik eta ibili delako, baina tira gaurko honetara ustez osaturik iritsi da. Eta ea hiru partida eder ikusteko zoria izaten dugun. Lehendabizikoari berehala helduko diogu. Lehendabiziko partida berehala hasiko da. Biak ere ongi ikusi ditut berotzen. Urrutiko Etxea atera usake bat, oraintxe segundu gutxi. Hormabikoa eta zuzenean atxeden gunean. Bai, bai, alaxi izan du da, bai. Eta ongi ari da berotzen, Urrutiko Etxea. Biak ere gustatzen ari zaizkit eta Oso partida erakargarria da. Oso erakargarria. Bietako bat, final laurdenetako ligaskan sartuko da. Mikel Urrutiko Etxeak, ba, aspaldiko urteetan ez bezalako uda bizi izan du. Torneoetatik eta kanpo, eta estela raundietatik kanpo, eta, bueno, beste gisabateko enfokea izan du. Urrutiko Etxearen udak eta, bueno, bere burua motibatzeko eta pizgarriak bilatzeko eta
lan egin beharko zuen, baina hau pizgarri ederra da. Lauterdian, oraindik ere zerbait banauk erakusteko aukera. Dudik ezin, kirolari beti nahi izaten dor goien, neon. Eta, ba bueno, era ezberdinetako momentu edo etortzen zaizkio, eta zuk esan dozon bezala, bai, Mikel Urrutiko etxea erantxiko nukere bai, eskuz banaka lauterdi, azkenen hiru urtetan edola lehenengo partidua ezin irabazi zibili da. Hiru txapelak irabazi dituen pilotari da, izen handikoa, edo zein tokitara joaten delare, ba, joe, Urrutiko etxea. Ba, palmares handia duena eta izen handia duena, baino egia da, azkeneko urtetan kostatzen ari zaiola, eta kale do bale den partidu da. Alegi, gaur irabazten dunak aurrera, galtzen dunak etxera, eta erakargarri da, gehituko nioke Salaberria, ez? Beitik gora datorren pilotari, beste belaunaldi batekoa. Oido, kirolak izaten dituen borroka politioik oinbarne dau, ez? Non gazte, ba, bueno, veteranoa alde batera kendu nahi do, berak toki egiteko. Naturaltasun osoz, eta hori gaur borroka hori gaur ikusiko du, Urrutiko etxak ez tonaiko. Salaberria iaz promozio mailako txapeldun izan zen, dakizuenez, eta horrek eman dio aurten oberenekin batera jokatzeko aukera, eta honentzat ere zoragarria litzateke nola ez. Ikaragarria litzateke. Ligaskan sartzea, zortzi oberenetan sartzeak hori dakar, lehenbiziko kanporak eta genditzeak, sari eder hori dakar. Alaxe da, bai. Bago, nikusin, arrasiran pilotak oso azkarrenen die. Sake beti garrantzitsu, pilotak horren azkar daudenena ongi sakatu ezkio balio bikoitze dola esan liteke. Errestatzaile aparta da, Urrutiko etxea errematen oso zorrotz ikusi du ongi. Baina hemen erremate bakarrik ez da balio, hemen ere hankakari nibili bardu, defentsa undie, lan undie, ikusiko duzei moldatzen den hogekina. Sakeari ederki erantzun dio, agintzera pasatzeko aukera, ongi iker, ezker orman sartu du pilota, bat eta huts, urdin. Eta Urrutiko etxean aldetik, ongi jokatutako tanto izan du da, eh? Hor gertatzen dena da, eskuinekin ez dola nahi, beran nahi bezala bildu, eta gero Salaberriek ezin hobe jarri do, hor ezker paretara ezin hobe sartu do. Hau, ez da asko gurutzatu hemen zun, igual ezker pareten sartzeko eskure jo dio, baino, bida gero non jarri dun, eh? Eta mutilonek Salaberria, beste pilotari ez, pilotaz dena dakina gazte izanagatik, oso pilotarie, aurkariri gutxi ematen diona, eta iruditzen zait profesionaletan debuta egin zuen ezkeroztik, asko zerasokorrago alde hortatik asko hobetu duen pilotari dela. Asko agresibo jokatzen du esaten den bezala. Ba, aztertu egin zaio, Mikelen aukera, ireki motzean, jaso ikerrek, hormabikoa ona, bildu goizuetarrak. Berriz ere zabalera, irriste egin du, baina jaso, beste hormabiko bat, nio. Oso motzean jokatzen oso ari dira, motzean, baina zeinen erasokor aritu den Urrutiko etxea. Behin eta berri zabalera joz, birgirritan ezker horma laguntzuela, eta motz-motzean jokatutakoa, eta elektrikoa izan da, tanto. Elektrikoa, bai, alaxe da. Asi da, alaxe mandioa, bai, ikusten da pilotak ere azkar daudela, eta azkeneko dejada hori adibide, eh? Ez dut ustez, frontzen berak nahi, venga, ondo, hori, nahi bezalako angulo hartu dunik, baina asko zabaldu da. Pelota sartu, bero barrio leukue, venga, hankaz, ba, oso onda, Mikel. Ja, venga. Oso motxen jokatu izan du da, Daiek Irunbarrenen haitu die. Oso motzean. Itxure ematen do, erasokor eta itxure ematen do, ez da bitako batek ez dola pixka bat pilota altxatu nahi, ez, frontisen. Aurkari airez ez sartzeko. Urrutiko etxearen sakea. Eta giro bikaine dau, Xavier? Bai, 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 oso giro polita. Bai, bai. Oso, oso polita ere. Erdire, sakea. Misterio hundirik gabea zen ba? Lehen aipatu duna, hemen arrestoan Salaberriak ematen du etzula pilotik inondik inora altxatu nahi, ez dio aire sartzeko aukera egeman nahi. Ez da sake, bere eskolako sake izan du, hemen Urrutiko etxak askotan sartzen du abiadura gehiago gutxiok emin ezker paretara, baina hau erdi erdire jodo.
Lenda biziko aldiz aurretik bizkaitarra. Adoa. Zara tamarra. Lauan jagia. Ezker orman ongi sartua. Jaso goizutarrak. Karagarri. Baina espake errematean. Pikain Mikel. Oso ongi joan da aurre gormaraino. Iru eta bat. Taia, gaur egun jokatzen den bezala, eozin pilotarik ze arrisku dauken saken asmatzen baldin bado. Gero horre errematen eozin, baita jaioa. Gaur egun. Eta Mikel Urrutikoetxeak ikusi zu aukera txikina eman dio ta nola birritu du pilota azkarrak, Mikel Urrutikoetxeanak. Beidatu, frontisetik eta lurren nola irristin du. Hor ez dago ezerrik. Urrutikoetxearen sakea. Termin Eskudero Salaberriaren botilero Iñar Aka Urrutikoetxearena. Azpitik hau ere, eta ezin jaso. Lau eta bat. Bai, eta azken bisake onak, Eta gehitu ezkeo pilota oso azkarrak diela, bitan ere ikusi da. Dejale que baje un poco la pelota. Poco más atrás, ponte. Bai, Fermineka, tarrazo bedo, hortan, baino, horren azkarra da gaine, etorri zaiola bi errestotan pilota. Bai, da hemen errepikapenen ongi ikusiko da, bai, da? Ezker pareta jo, eta uartzeako gaine entzun. Baina nik... Jartzerko denborarik ere izan. Nik uste gaina publizitateko pegatina edo hori jodula. Sakez eginak biditu, bat eramatekoa zen. Hau, ezkerren paretan sartu. Eraman Salaberriak, Urrutiko Etxeak ireki, bildu goizuetarrak, gantxoa, hori ere bildu eta bizi gainera. Txokora efektua ondiarekin eta tanto. Ja. Bi eta lau. Bizi hankaz Salaberria, Oso bizi, eta bizi muitu beharra zegoen, Urrutiko Etxearen pilotetara iristeko. Baina Zabaleko horietara iritsi eginda, eta ongi iritsi da, eta gero erasora pasatzeko aukera izan du, eta hemen nolako gurpila eman dion barrurantz. Sekulakoa. Hoi oso ongi kendo, Salaberria. Txokoan sartzen da aurkari, Bi eta lau. Eta Salaberria hankaz oso ongi eta bietan gaina gero ez dio aukerako pilota eman, Hauek aresotik etorriak dira. Mikel Olazabal aspeko pilotari profesional izandakoaren gurasoak. Salaberriaren sakea. 30 pilotak da daramatzate. Amazazkikoa izan da, bioteatuena. Lau zenbaki duen pilota kantxara. Ja, mugan txeko pilota, pixuz. Ia, 106. 106,6. Ez du ezker orman sartu. Baina, lata guztiz. Zorak arri bihurritu. Ez daude barkatzeko, ikusten da bata zein beste gerrestoan ezpadio irutik atzera dokentzen, edo hanketara jokatzen, horra aire zartzen baldin badu, Begira, eskuinez, jaso du Mikelek. Bira horre. Eta biter ditik, gero aurreko orman eta zolan ere irrist nola egin duen pilotak. Hoi da, gaur egun ibiltzen dien pilotak oso azkarrak die, eta horregatik erasorako eta bikaine die. Erasoan, saken asmatu ezkeo eta gero gantxoan defenditzea oso zaila da. Hau, ongi gurutzatua izan da, eraman Mikelek, beste gantxo bat, jaso dena berea du, ez du ezker orman sartu. Motz-motzean, dilinda inarri du pilota Urrutiko Etxeak. Ezkerra irea luze, aurreratu eta sotamano zormabikoa, moztu Salaberriak. Txokora, erdi-erdian du, ireki apur bat, hau ere gorra. Tantoa, bai. Salaberria,
sokora efektu handiarekin. Eraman eta hainakoa, baina gero belauniko geratu da. Bizkaitarra eta ez du deus egiterik izan. Bai. Orain arteko piloteatuena 21 pilotaka da, oso oso motzean jokatzen ari dira biak. Baina joko azkarra, eh? Baina oso joko azkarra. Bai, eta bakoitze behiduipen aukiko dut, nahi iduitzen zait pilota, tanto gorra hauek, ba, pixkoa salaberria mesedetarako izanen diela, eta urrutiko etxarentzako okerrago, beti gaztea hobekiago errekuperatzen da. Ba, sigue intentando más todavía, ¿sabes? Venga. Hori, ala dela iditzen zait, urrutiko txak gaztea da, nola ez, baino, ja, kirol mailan ja, bere urte bat ditu, 34 okerrezpan hau. Eta, ja, urte batzutatik aurrera, indarrez da ongi, giar aldetik eta batzutan esaten da, ba, bueno, jeitxiken dela, eta ala izanen da igual, baino, nahi iditzen zait, askotan gertatzen dela, ba, hoxe, txispa hori galtzen dozo txorkatilak, belaunak, aldakak, eta erreakzionatzeko garaien, eta txispa hori galdu ezkeo, geixiago kostatzen da muitzeare bai, geixio kostatzen mazizo, erresiago nekatzen zare bai, errekuperatzea ere gehiago kostatzen da, eta tanto gorroik beti duitzen zai gazten mesedetarako izaten diela. Hogeita amala urte eliteko kirolerako, ja, bai, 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 adindezentea da. Bai, eta oso gazterik hasie da, aspaldin ja eskuzbanaka, lauterdin, hiru disiplinatan hor goien ibili dena. Eta da bilena. Azpi-azpitik gaiztoa, baina jaso urrutiko etxea. Sakera male, handia da. Txokoan, jokaldi azkarra. Bost eta lau aurretik. Gaztea. Berriz txokora, eh? Ze azkarrin dion jokaldie. Abiadura handiarekin, abiadura eta gainera efektua. Jota zailak dira horiek, arrunt. Eta aipatzen zinun urrutiko etxea, errestatzaile bikaine dela, eta alaxe da, eh? Badi egauz batzuk sekulen galtzen ez dienak, eta bat da eskugozo izatea. Eta, hau, irurogi urtetan jarriko badure pilotan jokatzen, ordun ere eskun ongi sartuko do pilota. Ola, Ladis Galartza zen, aitare bai, material aukerak eta material autatzaile izan duzen, Aspen. Eta material aukeratzen zunen, bai ez pilota useiter dizazpin poteikera jarrita, alaxe jartzen zuen, denak eskun ongi sartu, eta behartzen momentun jo. Noski gortuko balitzeta, etzun iraupen ez da ezingo luke, bino pilotaka da bat, gozo-gozo, hor, esku gozoa. Gaiztoa, eraman urrutiko etxeak. Gaztoa, horakarria, goitik bera, ez. Kutatu egindu, 6 eta lau aurretik da goizuetarra, azken bostak jarraian eginik. Aurrera, Elena. Elenak elkarrizketaren bat bazuela esan digute, baina dirudien ez dago prest. Oraingoz behintzat eta zer partida etetea erabaki du urrutiko etxeak. Hemen duzu beste urrutiko etxea bat, Javier, Mikelen aitain justu ere. Partida eten egin du bizkaitarrak, iragarkietarako baliatuko dugu eten hau. Sei eta lau, Iker Salaberria aurretik, Zaratamarrak etenaldia eskatu du,
Jaialdi honetan beste zaratamar bat ere izango dugu. Daniel Elezkano, aurrera, Elena. Daniel Elezkano, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon, Elena. Bueno, Lautardiko txapelketaren aurkezpenean etzinen izan, hemen urrengo gunean pelota aukeraketan ere ez, gaxorik zinelako, beraz lehenengo galdera ezinbestekoa da. Ze gertatu zaizu eta zer modu zaude? Bai, bueno, pare bat gau txar pasan hauzen, zukarrekin, eta bueno, aiztuta dago ja, ondo nau, hemen baldin banau ondo aurkiten ezelako da, eta ez da izango inoen gaitxakirik ez. Ondo nauela uste dut, eta ia ba holandan. Eta zenbateraino aldatu du aste honetako plangintza gertatu zaizunak dane? Bueno, egia da entrenamenduak eta ba bueno, lehenengo ba bueno, asteko lehenengo egun horietan ba bueno, ezin izin nauzela egin eta bueno, egia da bai larun batean jokatuta ba aste hasieran igual entrenamenduen bat egiteko intentsioa neta la ez ezin izango egin, baina esan dut moduan ez da itzakirik ez ezunean. Denbora aukin jot, ostegunean ibili nintzen apur bat, eta ja sentsazioak bastante hobeak izin ziren, eta ostegunetik aurra arte egun batzuk pasa dira, eta ia ba, espero dut nire mailarik onena emotea, behako telako, aukerak izan nahi baldin badoaz, eta bueno, horretara etorri naz, eta ia ba, egun hon batekoten. Daniel, pasaden urtean final aurdenetako ligaskan sartu zinen, lehen kanporaketa gaindituta hala ere, aurten aurre kanporaketa jokatu behar izan duzu, hemen, Darioren kontra, eta partiduri irabazita zatoz, beraz alde horretatik, ez da aurrenengoa, ez? Bai, bueno, nitxat txapelketa pasaden astean hasi izan, ez? Azkenean aurre kanporaketa bat zan, baina partidu oso zail bat, eta azkenean ba irabazi eskero beste partidu bat jokatuteko aukera egongo zan, eta galdu eskero etxera, ez? Ta, bueno, gaur behan txeko situazio bat da, beste aurkari oso on bat, momentu oso onean dagoena, eta badakita aukerak izan nahi baldin badoaz, ba, esan duten moduan partidu oso kompleto bat indartu batean. Bueno, Jonan Darpeña indartsua da, abiatura ematen saiatuko da pilotari, ez zeu? Bai, bueno, uste dut, indar handiko pelotari bat dela, abiatura handia ematen dutxena, saketi be oso arriskutsua, eta nik uste dut orokorrean oso kompletoa dela, ez? Baina, bueno, ni saiatu ganaz nire jokoa egiten, nire aukerak probesten, eta ia ba aukera dekoten, horretako. Bukatzeko, Jon Apezetxeak aukeratu zituen hemen zure pilotak, gaur erabiliko dituzun pilotak, probatu dituzu orain, gustukoak aldituzu? Ez, bueno, partidua, bueno, berotxeko momentuen emon arte ez toaz probauko, baina, bueno, ez da inongo aitzakirik egongo, ez? Inoz be, enaz alde hortatik kejan dirik initeko aizin, eta ziur nahu Jonek ondo aukeratuko zazu. Suerte izan, Daniel, eskerrik asko. Bale, eskerrik asko zuen. Daniel Elezkano, pare bat gautxar. Egunak ere ez ziren oso onak izango. Baina sensazio honekin eta sendatuta etorri dela. Esan digu, eta hemen zazki tanto segidan egin ditu Salaberria, orain sakea ez du ezker orman sartu. Txokoan zoragarri utzia, eraman Mikel Ekongi. Luze. Gantxoa bikein funtzionatzen bai, Salaberriari, osongi, eh? Osongi, denak eskuan sartzen ditu. Denak. Goitik berako bolea, osona. Nola mutzen. Bederatzi eta lau, eta sei eta lauan partida etetea erabaki du urrutiko etxeak, baina geroztik jokatu dituzten hiru tantoetan airean darabil. Eta bikein mutzen pilota, eh? Ezkerra ire sartzen duen, oain ere txokoan ezin jo dutzi dut. Azkarra gu, eh? Vale. Ez que estoy tensionado, hostia. Venga, no, solta hau, solta hau. Venga. Solta, moankak eta bezkoak eta, venga, azkarra gu, venga, beste martxa bat, eh? Venga, Mikel, ba. Liberatu ezinik, Dabilela. Bai, pilotara pixka bat beti berandu iristen nahi da, hori egia da. Baina egin handi baten egiten zaiz, Salaberriara deinak eskun ongi sartzen nahi da, eh? Gantxo bat txokoan ezin jo behutzi do. Ego, hain, botilera bat duze esaten dion. Isake. Sakea. Bai. Ezker orman sartzeak ikaragarri balio du. Ezkerra irez, txokoan ezin jobe utzi du. Ue altxatu, urrengoa, zabale eio do, airez, anketara, luze. Indarraundian. O indarraundin. Ta urrengo bat, ez da, urrengoa do bi pilotaka da. Urrengoa bolea eio do oso ona uste do txoko aldera. Ta gero beste gantxo bat ere motxen jo do. Erasoan asko asmatzen Salaberria. Eta era bat ezkerrezko indar dabilki urrutiko etxea.
Bederatzi eta lau, 18 minutu, 85 pilotaka da. Tantorik piloteatuenak, 21 izan ditu. Hau ere ez du ezker orman sartu. Urrutiko etxea, orrasi behar du agintzen. Gero kantxa erdiz zabalerago jodu ezkerrez. Zabaleko arrastuaren bila joan da, baina ez du behar bezala neurtu amarretalau, eta beste etenaldi bat eskatu behar aldu. Están viendo, yendo bien estos tantos, eh? Para recuperar, digo. Bai, berriz ere. Etenaldia eskatu du Mikelek. Entzun dezagun, zer dioten botileroek. Ya desesperarse. O sea, que busque un poco más, eh? Sí. Te le repito cada tanto... Gan lasai, hankak eta soltu eta gero deko zidan, soltu, soltu. Venga, bakik, bakik. Bakik, Mikel. Bakik, Mikel, baina egon lasai, venga. Bakik zuiten, venga. Eskuderok, sakea ezker orman sartzeko, jakak urrutiko etxeari, eutxi eginai, baina Mikelek zinean ari dela esaten dio behin eta berriz. Jon Ander Peña du ondoan Elenak. Jon Ander Peña, arratsaldeon. Bueno, etxean estreinatuko zara aurtengo loterdiko txapelketan, zer modu zaude? Bueno, ondo San Marco ez, bueno, pozik, frontoi. Oso on bat, pelotan jolasteko, eta haber, bai, una ondo atatzen. Ordoreitasunek nabaritza alda? Bai, bueno, beti txapelketa jatzeanen beti nabaritzen da zerbait, ez? Baina, bueno, nik uste, ba, bueno, ondo berotu bain, haber, ondo basten gean, eta bueno, behintzate maila on bat emateko. Bueno, pasaden urtean, kanporak eta hau, final zortziren etakoa gainditu eta ligaskan sartu zinen, eta urtean helburu berarekin abiatuko zara, ez da? Bai, bueno, politia litzake ez, berriz horreotea, ba, bueno, lehen gaurten, pasatakoa pasata gero, baina bueno, badakit partio oso zail badauketela aurren, Daniel maila hundin daola, eta bueno, lan zailako goitutela. Zu, zer moduz iristen zara, zer sensazia dauzkatzu? Bueno, nik uste ondo entrenauta ez, nik uste inungo arazoi gabe, entrenamentu pare bat oso onakin da, eta itzaki gabe bintzat. Bueno, eta ze partidu plantatu behar diozu aurkariari? Bueno, nik uste klabea izango ala erregalo gutxitia, ez? Eta, bueno, betikoa, ez? Azkenen, ba, bueno, saken, reston, asmatzea, eta aurkariai, ba, bueno, aukera gutxi emate. Gaxorik egonda, aukeraketan etzen izan, baina hemen dago, eta iruditzen zaizu aurkaririk edo Daniel Elezkano onena izango duzu laurrean? Ba, itudi gabe, ez? Nik uste, ba, bueno, horre pare bat eontxarrak eukio mentziton, baina bueno, gorputzak buelta emango zion, seguru, eta gaur asko jogatuko dut. Suerte izan, Jon Ander, eskerrik asko. Hala, eskerrik asko. Jon Ander Peña, iaz, lehendabiziko aldiz ligaxkan sartzea lortu zuen, baina lehendabizikoa bakarrik jokatu alizan zuen, lasoren kontrakoa, eta galdu, handik aurrera, ia ba, esioa tiketzuen jokatzerik izan, eta txarroketaz kanpo geratu zen, aurten berriz ere hor nahi luke ligaskan. Eta orain urrutiko etxeak eskatutako bigarren etenaldiaren ondoren zoragarri egin ditu mugimenduak Salaberriak, baina txapara joan zaio. Halere graziarekin galdua izan da. Bi zenbaki duen pilota atera du urrutiko etxeak. Aurrez ere atera du, lautanto jokatu dituzte pilota honekin, bi zenbaki duenarekin. Hiru urrutiko etxearen zat izan dira, bakarra Salaberriaren zat oso tanto azkarrak izan dira, denak ere. Lau tanto eta 13 pilotaka da besterik ez. Aspalditxoko partez urrutiko etxea guain erasoan jokatzeko aukera eukiko do, eh? Guain arte asko eta asko defentsan jokatzea behartu do Salaberria. Ezker orman sartu du, baina ongi atera Salaberriak, ez du bat ere behartu. Horrere ongi, eh? Kontrakantxatik ongi bildua, botez, eta ezin jaso. 6-10. Hemen eman dio, gantxoa, minio, biken gurutzatu duna urrutiko etxe izan du da, eh? Hor aurrera zijoan, Salaberria ire sartzeko asmoatan, baino, bider din gelditu da. Ikusi do, ezker paretan sartzera zijoala, eta hemen ikusiko da, horrea pauso pare bat aurre eman ditu, baino, behi da.
Salaberri iruditzen zait taktikoki nabarmen ezkerreskun jokatu nahi dula. Ez zuzenen ez to pilote hori nahi, ez to zuzenen ia ezer jokatzerik nahi. Aukera daukenen ere, deja da azkerra txokora, gero ezkerrakin zabaldu, eskuinekin txokora. Lauterdian funtsezkoa da anguloak baliatzea. Bai. Eta urrutiko etxea, ba... Mugitu arazi nahi dula, ala ematen bai, mugitu arazi nahi du. Bai. Bereziki hortan saiatzen nahi dela. Eroso inongo momentutan ez dadila egon. Zake ona, latza. Horko ona ere. Oso ona ere. Ezker hor, maniltzera azpi azpitik. Zazpi eta amar. Zake bikaine, eh? Nahiko zeharka joa gaina, eta behira, ez gutxi altxatu den pilota hori. Urrutiko etxearen hiru sake geratu dira erantzunik gabe, hau noski sakez egindako zatzen batzekoa zen, beste bat ere izan du, sakez egindakoetan zenbatuta daukaguna, hirugarren bat eramatekoa zen, eta ura Salaberriak galdutzat zenbatuta daukagu. Oraingoz, urrutiko etxeak lau egin eta lau galdu, Salaberriak sei egin eta hiru galdu. Badoa Mikel. Atzean geratu da. Bai. Duda sortarazi pixka bat. Ongi urrutiko etxea. Eraman egin du Ikerrek, baina errematerako aukerarik ezin izan dio kendu eta doktore pausatu du txokoan. 8 eta 10. Eta orain Salaberri aldator aulkira, bai. Eskuzbanakakoa nola den, ez? Eko gorra den buruz, nola aldatzen den gidoia, nordun sake ikusita, eta sakes, eh? Denbora gutxi. Eko está levantaz, eko está pan de la mano. No, se lo ando bien, no? Este sí. Estas ya sabes que son cosas que pasan en un cuatro y medio. Tranquilidad, pelear a tope para conseguir otra vez el saque. No hay otro camino, eh? Pero con convencimiento. No pasa nada, tú lo has hecho 8, él te va a hacer los que sean y a seguir. Intenta restar bien, ya sé que intentas, pero a ver. Sí, sí, vienen con velocidad, bien colocadas. Hermine Escudero. Pilotako jakintxu bat. Eta Inar Jaka urrutiko etxearekin. Tira, tira, segi horan, mentalidade hori da. Animo. Teknikoak aipatzen baino gehiago saiatzen ari dira bere mutilak animatzen eta bai eta dudik ez dagoa Eskuzbanakakoa da doai tekniko fisiko handi behar dituzu maila hontan jokatzeko ikaragarri baina lehen esaten un buruz gorra dela eta hala ibiltzen zait batez ere zuk ikusten duzuenen zuk gauzek ongi intare aurkarik inongo aukerek ez dizuela ematen eta hori askotan gertatzen da Eskuzbanaka eta batez ere pilota azkar hauekin saken asmatzen baldin badu, guain urrutiko etxea, saken asmatzen nahi da, Salaberri ez da, gaizki errestatzen nahi, baino, ez tozu inongo aukera aireko errematea kentzeko, eta nonta pixka bat asmatzen baldin badun, defenditzeko aukeraik ere, ez dauk ez da, hola xe tanto bat, beste bat, beste bat, beste bat, tanto bolada luzek izaten di askotan, eta hori eramatea ez da errexe izaten. Eskuderoko esan dio, nah, gero etorriko zaizo zure aukera, baino, hortz barren entzaudenen dude, iten dozo, etorriko zait aukera, urrutiko etxago ipentsatu izan do. Sake gurutzatu azkarra, eta ez zin jaso Salaberria. Bai, eta hemen urrutiko txai zerbait gertatu zaio, eh? Bai. Bikiari eutxi dio. Gara. Bai. Hori xeetza jo, ba, komeni. Bai. Ez urrutiko etxeari eta ez partidari. Ba, nik esango nuke, sakatzeko garaian ezkerranka asko behartzen da. Errenka dator, errenka dator. Eta bai, zortzartako bai, bai. Ematiola esaten ari zaio. Bikietan ikuste zuntza usturoan bat edo izan dudula. Soleoan edo esaten dena. Ba, aldageletarako baimena eskatu diote epaileari. Hemen errepikapenen hartu ikusiko da, nola apoiatzen den ezkerreko hanka horita horri indio. Tak. Errenka doa, era bat errenka doa, eta horrela... Ez, lauter din gortasun ikusita gainea, Xavier. Nekez izango du jarraitzeko aukerari. Gauze belz daukela ematen du. Hemen. Ea. Ezker, guain, ta, horrin dio, nik uste.
Ma, edo igualatzeak hasi joala, eh? Bi pausoitakon baten indio. Nien eusake ateratzeko egin dituen mugimendu horietan. Enaizo hartu, baina gero... Sakea gerantzunik ez zuela ikusi eta... Pausoa normaldu duenean, errenka ikusi dugu, bai, eta berehala adierazi dio. Pauso hortan inote du niditzen zaineri, edo bestela hontan. Bioitakon baten, hor ja, hor, ja, bai, hemen ja, bidan hola heltzen dion ja hemen, eh? Zori gaiztoko lesioa litzateke benetan, oso zori gaiztokoa ere, ezker aztalean, angosagarrean arazoak urrutiko etxeak eta batzuetan izaten da ba behar bada ez du deus izango baina bai eta behar bada lotu edo egin dezakete baina itxura honik ez du lotu egin dezakea Xabier baino puntu bat galdu inendo eta ja mailaotan puntu bat galtzen baldin badozo nabarmen nabaritzen da hori hala pentsatzen sakea ateratzea izaten da berez errazena eta horretan ere ja eluke lasterka joaterik izango eta aipatuko nuke lehen esan ditu nitze bere botileroari lotutan hau hankaz lotutan hau tentsia hundiko partidu die ala izaten da giharraldetik tentsia hundikin ateatzen da pilotari eta oso litekena da horregatik ere izatea ezin egon horrekin urduritasun horrekin giharra gere tentsia hundikoakin eta zer da ta izan dezake horrek lotura bai oso kezkatuta Javier Urrutiko etxea Mikelen aita eta pilota zaleak ba begira begira zote du itzuli behar ba espero izatekoa zen etenaldi luze xamarra seguru asko lotzen aztal hori lotzen ariko zaio Xamari Urrutia medikua Mikeli eta lotu eta gero kantxara etorri eta probatu nahiko du ez ezkoa baldima da ere ba txan adierazi nahiko die pilotazaleei, baina ez du itxura honik. Salaberriaren gurasoak hemen. Aita goizuetarra, ama oihartzuarra. Eta hor irudien erdi-erdian, Martin soinu jotzailea handia. Martin Aginalde, larraundarra. Trikitilari txapeldun izana. Eta hemen eskudero eta Salaberria hauek ere zain eta geu ere bai, Xavier, hemen txagaude aldageletako ate aurrean zain eta atearen bestaldean daude Txema Urrutia ospeko medikua dago Aimar Olaizola eta Mikel Urrutiko etxea bera eta ia ba hainbeste denbo geldirik atera gabe badau lotzen ariko zaizkizu bai, iruditzen zait lotzen ariko zaigela kontua da. Bere probatxoak ere ingo zazkioan, ze gihar den jakiteko, eta... Ez zeit iruditzen Urrutiko etxeak jarraitzeko aukerarik izango duenik. Zerbait zu baino nahiago nuke, erratuko banintz, baina... Ez zeit iruditzen. Binaka ere aurrelariak mugimendu zakarrasko egin behar izaten du, baina buruz burukoa oso esplosiboa da. Bai. Eta... Tanel berotzera, ez? Tanel berotzera. Bai. Eta peina ere bai. Ez kanpora, kanpora doa. Baina hauek hartu dira. Bai. Espero genuena baino lehenago irten beharra izango diagu. Eta... Erotzera irtenak dira kanpo aldera. Eta ea zerbaiten berririk eman dezakegun. Lehen bailen. Horatu jaun Andreok, Tolosako Beotibar pilotalekutik gari garela gaurko jaialdi hau ematen. Lauterdiko txapelketako hiru partida, lehendabiziko biak
Euskolabel txapelketakoa, txapelketa nagusikoak. Urrutiko etxea eta Salaberria lehen bizikoan. Elezkano eta Peña bigarrenean. Eta hirugarrena berriz, promozioko txapelketakoa izango da. Atzelari bat, tartean. Andoni Gaskue. Odei Espositoren aurka. Atzo jokatu zuen txapelketa horretan den beste atzelariak. Josu Ezkirotzek, Laudion, 22 eta 16 nagusitu zitzaion Alberdi bigarrena. Bai, Xabert, eta lehenengo erdi oso nahi bai. Zuzen, eh? Atzoko eta Josu Ezkirotzek. Bai. Bai, barkatu, bai, Elena. Bai, hemen txen dut Jose Angel Balanza, Gorostiza eta tira, bera egonda, barruan, Aimar Olaizolarekin eta Mikel Urrutiko txarekin eta medikoarekin batera. Eta, bueno, berak esango digu zerbait, orain goz ez dakigu zehatz mehatz, baina tira, aurre hartu ezake behar bada zerbait. Jose Angel, arratsaldeon. Arratsaldeon. Cuéntanos. Bueno, tienen el gemelo, no se sabe exactamente, pero cree que puede ser una pequeña rotura o una rotura de fibras. Le ha puesto un vendaje Chema Urrutia, le ha dado un engüento, a ver si con el calentamiento pues tiene suerte y puede seguir. Pero parece que al apoyar le dolía, entonces ahora está probando ahí el apoyo. Y bueno, en minutos se sabrá si puede seguir o no puede seguir, pero bueno, las cosas no pintan bien. Va a probar, en cualquier caso está probando ya, no le vemos, pero... Sí, está probando fuera, pero lo que te digo es que la cosa no pinta bien porque él mismo se ve un poco incapacitado. Sí. Vaya faena, ¿no? Precisamente iba perdiendo, le había dado, bueno, se había acercado un tanto, ahora viene. Bueno, gracias, José Ángel. Vale, es que ricas. Va a dator Mikel Urrutiko etxea kantxara. Ya. Eta eskatu dio epaileari urgun dator, eh? Baina ez kor itzuli dela iruditzen. Begira, medikoa pasada gure aurretik orantxe bertan eta esan dugu ez dala jokatzeko moduan egonko. Saiatu bardo, eh? Ba. Saiatu bardo? Bai. Bueno, asakea atera nahi du. Bere ala ikusiko dugu. Ea nola abiatzen den ez dio buruaz, baina... Gran batean probau. Sakea atera nahi du. Ai, tanto bat probatu nahiko do nik uste. Venga, animo, eh? Venga. Nik inuke hoxe ba. Kurdura bat ebizatea eta beti esperantza hori horri izaten da. Kurdura izan daiteke. Baina, seguru asko, hor, atzak hortik pasatu eta tankera emango zion Urrutia medikuak. Aragi etena duen, zuntza ustura duen, edo uzkurtura bakarrik den, eta guk ere lasterren zemango diogu. Eno, basake oso geiztoa atera du. Gantxoa, iritsi eta bildu Salaberriak, eraman Mikelek. Zirrizta, jaso Mikelek. Eta Ikerrek pilota garbi galdu du, bueno, ba... Tanto txukuna jokatu du. Bai, ez da, hola, oso ezin du ez da ikusi tantontan, egi esan, nik okerrago ikusiko ginula espero nun. Berare ezkorratea baita, burukin ez ezin ez atera da. Bueno, kontu. Bai, tanto segidan egin ditu, eta partida berdin du egin du. Eta medikoa dut, Txema Urruti ondoan, lankideok. Txema, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, sigue jugando. Sí, hemos... Ha notado un pinchacito en la parte del sóleo, en la cara posterior de la pierna. Da la sensación de que es una lesión muscular, no muy grande, pero sí es una musculatura muy importante a la hora de desplazarse y de correr. Hemos probado fuera unas carreritas y parece que le molestaba. Ha salido aquí a darle unos pelotazos con el vendaje que le hemos puesto y parece que ha optado por seguir jugando. Vamos a ver qué tal evoluciona. Es que recasco. Eso, regati. Bueno, ba, horri de pilota zaila ez, zen eramanduna, eh? Bai. Espero genuena baino bai. Obeto diardu, eta hemen ere oso horrere, eta azkarre reakzionatu dula. Tanto ona jokatu dute. Bai. Salaberriaren gantzoa dotorea izan da benetan, 11 eta 10. Bai, gero... Salaberri aurretik lan erdietan 28 minutura doa partida horreten aldia oso luzea izan baita. 128 pilotaka da.
Eta zona berria Saskira. Bai, eta gero nahi gabe. Guazale menos de frontiz. Guzti guta gehienak, urrutiko etxean hankari beire gaude, tantoan zehar ere. Bida, hau osongirre, bida nola eta azkar, etorri da tokira gero, eh? Eta etzen pilotaka da erroza hori, eh? Ez, ez, eta pentsature, bida. Hau bino gehiago, tokia berriz azkar hartu dula horrek. Bueno, ea bada. Sake berreskuratu du Salaberriak. Bai, Salaberriak ere meritu ebado, eh? Zan edo denbora asko du da geldirik. Eta urrutiko txate den ezkeroztik, ongi jokatzen nahi dela, ez? Dela partiutik atera edo oso zentratu, eh? Tanto gona izan du da. Lauan pumpa. Ezker Orman ongi sartua, ez zin jaso urrutiko etxea. Amabi eta amar. Partida askoztu du etenaldi luze honek. Bueno, ea etenaldiaren ondoren. Nola kantxaratzen den urrutiko etxea. Oraingoz, oso pauso mantsoan eta erdi errenkadoa aldageletara. Joku guzi ez du itzen. Bai, hori da, ez dio mugimendua ez du bukatzen pausoa ematerakoan. Amabi eta amar, goratu honen ondoren. Elezkano bigarrenak eta Peña bigarrenak jokatuko dutela. Eta hirugarren bat ere izango dugu, promozio mailakoa, Gaskueren eta Espositoren artekoa. Iragarkietaragoaz. Amabi eta amar, Salaberri aurretik, urrutiko etxeak eraman, gantxoa. Osongi hor, bizi-bizi gurutzatu du. Golea ere luzea. Txokora, Salaberriak. Benetan txokora jotzen dio. Moztu Mikelek. Jaso Salaberriak hemen du aukera. Gantxoa, erraz heldu da eta moztu eta gurutzatu. Ormabikoa Salaberriak. Oso Ormabiko ona. Amairu eta mar. Hogeita birako bidea ez da laburra izango. Dagoen bezala egoneko dutxearen zat. Baina saiatzen ari da. Bai. Saiatzen ari denez. Baina aurkari gaiztoa da. Honek pilotaka da zuzenik ez baitu jotzen. Ez pilotaka da zuzenik ez du jotzen eta opari gutxi kendo gainea. Ez taula oso zaile da, pilotari batzungatik esatea. Bueno, partiutik atea ingo da, do, aukera hori bat daudo, Salaberriakin hori oso zaile da. Beste batzuk izan endiek kolpea undigokoak, beste bertute batzuk edo dituenak, baino... Ormadiko hau ere zora. Zora garrie. Aurretik, txokoan behartu. Eta gero, bipareta dotorea. Lauan pumpa, ezker Orman ongi sartua, eraman urrutiko etxeak, beste Ormabiko bat. Amalau eta amar. Eta Mikel urrutiko etxearen prestatzaile fisikoaren ondoan nago Iker López, arratsaldeon. Arratsaldeon bai. Behar bada une honetan Iker, bueno, pelotaria bera baino gehiago sufritzen, hementxe. Bai, egia esan beti, nik beti sufritzen dut Mikelen partioetan, eta gaur batez bez, ikusten da, ez da kontraktura bat, eta austura fibrilar bat izin daiken, bai, egia esan, errenka ikusten jako eta txarto pasetan. Segitzen dukantxan, ez dakit zeure iritzian jokatzeko moduan dagoen? Segitzen badan ikusto, bai, ez bai, ja, gaitza horrein de dau, eta ez da, gila buruen zer eukikote dauen, ez da. Ez dut ikusten oso sartu de partiduen, egia esan, Ikerre bera baino gehiago da jokuen, eta sakia gaitik nik usto tor dagoela. Eta oin honegaz, gemeloko, ba, honegaz, gaitz honegaz, ba, ez da, nik buelta mongotzen, ala ez, bai, gatz ikusten dut. Bueno, tentsio handia zeukan, Mikel Urrutiko Etxebera, partidu garrantzitsua zelako beretzat ere, bai, behar bada tentsio horrek ere eragina izan du? Bai, bueno, azkenean lezino baten arrazoia multifaktoriala da, ez dakik guztia gaiti, baina nik
Ni ziur nau horti datorrela. Oso urduri egon da partio baino lehen, azken egunetan oso nervioso. Dekon presiño haiti, baina, bueno, berak bebai, bere buruari mota dutzen presiño haiti bebai, ez da? Bueno, ba, eskerrek asko Ikeria zegertatzen den, mila esker. Bai, zeu egi. Iker López, Mikel Urrutiko etxearen prestatzaile fisikoa, kezkatuta, sufritzen. Beno, ba, sakea berreskuratu du Urrutiko etxeak. 11:14. Hoi da, eta partidun dau, Urrutiko etxea, ez diola alde ini Salaberriak, eta hor dau. Errenka, eta bat eta beste, baina hor dau, eta sakea bera do, gaina guain, eta guain arte partidun, bak, pilotari bakoitzek bere pilota eta sakea hartu dunen, tanto bola da txoin do. Hemen erreste izan du da bikaina, Urrutiko etxean. Ha, eta horretan gaur ere sekulako maila erakusten ari da, Salaberriak bat bera, ez du lortu sakez. Beno, bai bat izan du eramatekoa eta eraman gabe utzia. Errestuan utxe gina. Badoa Mikel. Jaso Salaberriak. Ormabikoa boleaz. Igarri egin dio eta bizi moztu, orain gantxoa, kontrakantxatik, Zaratamarra, ongi bere buruari denbora emanez. Aurrera egin du hemen, txokora bizi, oinetara jokatu gainera. 12:14, ba, enuenik espero, maila honetan. Jokatzeko moduan izango. Ez, eta tanto eta tanto bikiak. Ikusi, honen basen du, ez dela hau, Ikusten da, baino, ongi muitzen, aida. Bai, eta nik enuke esango lesioa izan aurretik baino okerra hori okatzen. Ez ondo, Mikel, horre. Erdo. 9:50 gertatu zaio, aurretik Salaberria 10:04 aurretik ere joana zen. Eta... Gero, tantotik tantorako mugimendu eta bai, horre ikusten da. Pausorik ez duela behar bezala luzatzen eta mugimendurik ez duela bukatzen, baina... Amabi eta amalau. En vez de ir de aquí, que vayan a pared, pero a morir, pega pared, él espera y le lleva, ¿entiendes? Bai, eta gero... Venga, hay que quitar el saque como sea, Que sea con zancadilla. Por el saque, pero con todo, Eta bakoitza bere pilotari, sekulako pilotari eta sakeari, sekulako etekina ateratzen. Begira, bi zenbakidun pilota da Urrutiko etxeak gehien erabili duena, horrekin 9 tanto jokatu dituzte, eta 9tik 8 Urrutiko etxearen zati izan dira. 4 zenbakidunarekin berriz, 13 tanto jokatu dituzte, eta 11 Salaberriak egin ditu. Bai, eta gero Urrutiko etxea hori bai ikusten dela, hor... Ba, bueno, muitzeko garaien tanto eta tanto bitiarte, kostatzen ari zaiola, baina gero osongi jartzen nahi da pilotara, esan nahi do beti honbar duen tokiin dau, hoi esperientzie da, eta gero erresto aipatzu duzu, erresto ikeragarri ongiten do beste gauzen arten esku gozoa delako, eta hemen piloteoan ere, behartu ailetzen badare, askotan eskun ongi sartzen doa, eta azkeneko tantoa hau adibide. 12:14. Aurrea, Aurrera egin du eta sake gaiztoari erantzun gainera. Osongi. Ezker hor barantz, eutxi Urrutiko etxeak, kantxoa abiatura handian irten zaio eskutik, gozatu gabea izango zen, orain Mikelek barkamena eskatu dio, orain hitzatu inda eta 15:12. Hau, edo zein erakutsi tanto hau, saketik hasita eta ez zait iruditzen inork esango lukeen egin mutila hau, lesionatuta zago. Gero, tantoa jokatzen ari dela eta sakea ateratzera eta ere ongi joaten ari. Bai, ongi joaten ari da. Ikusten da, abiadura berdinen ez da haimuitzen pilotak, hankak. Baino, egie dena da, bai, hankak arbit iratzen ari dela nola bat esatearen. Eta sakea atera eta gero hor...
gorputza gelditzeko eta egin behar diren mugimendu zakar hori eta erreakzioietan ta bai iruitzen bereziki baldar edo dabilenik. Ez, gero hoi da, oso posible da Atxema Urrutiak oso ongi lotu izana hori eta bueno esan izana ere berida. Gehiot zaiz hautsiko hautsie baldin badozo. Salaberria. Bat zenbaki duen pilota. Mikelek aukeratutakoetako bat alegia. Bake gaiztoa oso. Gora joan zaio Urrutiko etxeari. 16-12. Sake ona hau, eh? Ez di utzi ezker pareta jotzen mino abiadura hundi eman dio. Iera Agirreren mezua. Ados pilota elkarteak Gipuzkoan zerainen nesken pilota eskola irekiko du. Bihar ate irekiak izango dira arratsaldeko 6etatik aurrera. Esan bezala, bihar arratsaldeko 6etan zerainen. Salaberriaren sakea. Erdi erdira. Eraman Urrutiko etxeak, bolea, luze indarrean, jaso hori ere, bizkaitarrak. Ez du gurutzatu. Ze ongi hor. Hor du aukera. Hormabikoa ongi moztean. Azken unera arte orde egin du gainera intentzioa. 13-16 eta ez du partidarik hausten, Salaberri. Ez da hausten, ez. Eta partidan era bat sartute. Hori sartute, gero ja. Hau baino momentu txarra hori pasatu du. Lehen galdu duen erresto hortan ere min keinu bat indo, min keinu esan nahi do galdu du lako, zankangatik. Hori da partidun sartu edaula. Kantar de lejos, venga Iker, Gero, Salaberriari etenaldin ezkero, etenaldiaren ondoren, eskuinekin da ongi muitzen nahi da pilota, baina egia da hasieran bezala ezkerra irez ez da ibiurritzen, Hor jo ditunak, gantxo dezente, egia da errutixo jo izan ditu igual, baina erdi samarrera jo ditu, eta gero ondoren, Urrutiko etxea aukerak etorri zaizkio eskuinekin ongi jotzeko pilota. Hasieran, lemiziko erdin, harrigarri biurritu do, eta muitu do ezkerra irez, denak eskun ongi sartu ditu. Oain gehiago kostatzen nahi zaio, jokaldi hortan. Urrutiko etxea. Luzegi. Luzegi. Okerra hundia dau. Bai. Bai, kontutan hartuta pilotari bakoitze, tanto boladatxok poliki egiten nahi dela bere pilotakin. Okerra hundia izan daiteke. Gainera, Mikelek are dependentzia hundiagoa dauka. Jo, estaz teniendo problemas para que te entren. ¿Por qué no botas un poco más hacia el centro del frontón? La distancia que no coges, cógela tú, a ver. Venga. Venga, ahí queda 18. No vengo aquí, hago el indio. Es igual, es la tensión. Venga, Miguel, tanto bate, venga, va. Está oso gustura, bere lanarekin, Salaberria. Sakekin nik uste da ditzela dude de xentekin. Pote nola inta, horrek ere bere artea bai baita, auke non nola inpotea, non... Uste gut esan diola, entrenatzen eta inongi, eta gero ona etorri, eta indi horrena egiten ari nau. Ez dela gustora sentitzen. Artiuko pilotak ere beti azkarragoak izaten die, neurri hartzea zailego izaten da. Hau, hau, bate gaitu baita. Emezortzi eta amairu, eta ara. Pilotakada bakar batean, pilotakada zenbagarri bakar batean, bi tanto erabaki dira. Urrutiko etxearen azken sakea, ez da, zenbatzeko modukoa izan, luzegia izan da eta... Eta orain berriz, Salaberriarena erantzunik gabe geratu da, bostantoren aldea lauren faltan, 44 minutu partidak, 169 pilotaka da, partida honetako azken utxarterakoaz. Aldo, zuna, nahiko egiten zabiz, egon lasai, Salaberriak 18, Urrutiko etxeak 13. Tolosako behotik garpilotalekuan. 9, hemen Javier Urrutiko etxea berriz ere. 9 eta 10 azkeroztik.
Arazoak, arazo fisikoak ditu Mikel Urrutiko etxeak. Ezker zangoko aztala. Ez dakigu. Seguru. Ze larritasuneko lesioa duen, baina mindua du. Aragi etena ote. Guzkurdura ote. Eta garbi dago Mikel Urrutiko etxearen aita sufritzen ariko dela, behar bada aldamenean dudan Angel Salaberria baino gixiago behar bada. Angel, arratsaldeon. Bai, berdi Elena. Hiru tantoren faltan, hori eta bira iristeko, Iker. Bai, baina partidu bak, izot bogatu inberdia, lehen belen, eta gaina eskut banaka, arrizko gehiago, eta esak ezten duna, eta kada joten dira, eta hor, lehen belen bukatu horra daka. Naiz Urrutiko etxea erdi zeko jo, baina, bueno, partidu garrantzitsua Ikerrentzat, bi belaunaldi aurrez aurre 10 urteren aldean zeu epaile lanetan ibiltako azara, frontoietan makina bat partidu ikusita dago, gaztea zenean, txikia zenean Mikel Urrutiko etxearenak. Bai, labriten ibiltzen ginen eta Iker beti nekin tortzen zen, eta han beti frontoi txiki, bai, dago labriten eta ibiltzen zen, eta partidu ikusi bai, eta bo, beti zeitu dit, beti izan du afizioa, eta bueno, hor dago. Zortzionenen artean sartzea handia litzateke. Bai, nik uste behetzat oso handi izango litzakela, hor ligilen sartzera. Eta ikan, ez du, behin jokatu primeran, oan daka aukera, eta, bueno, aproizten balen bat du, gutxinez gaur gira zita, beste hiru partidu izango jo, bak, jo aukarik ez zaila diela, eta, bueno, gutxinez, bintzat, ilusi horrek inongo bat, eta ez ergaltzeko ez da izango, eta bintzat, bere maila ematera, eta emantezara bere maila, eta dena pozik litzuko da. Mila esker, Angel. Bale, zueri. Angel Salaberria. Ikerren aita. Guizuetan pilota irakasle izan urte askoan. Eta faile lanetan ere Luzanoan aritu izana. Sake gaiztoa izan da, orain gehiago asmatzen ari da. Bai, hobeki osakatzen bai. Xabier, eta hau irabazten bago Salaberriak lehenengo jardunaldi egoan jiken ez dakiu. Elezkanok eta peinak zeinen duen, baino gutxinez hiru partidu zoragarri izanen di, eta laugarren ere ala izanen da, baino hor Ezkurdian aurka jokatu beharko du, ez lekun berri nokerrezpan hau. Lehen da bizi Ezkurdiaren gaur irabazten duenak, hori da, Ezkurdiaren aurka jokatuko du lekun berrin. Eta multzo berean Jaka eta Larrazabal daude. Ez Jaka eta Larrazabal zeuden, atzo Larrazabalek galdu egin zuen, Jaka eta Peio Etxeberria daude alegia. Hori da. Jaka, Peio Etxeberria, Ezkurdia eta gaur irabazten bado Salaberria. Eta iruditzen zaile lekun berrin, oan Salaberria irabazten bado, ala ematen do, beteka da ikaragarri honen dela. Nik ala uste. Bai. Dator nigandean izango da hori. Unpalaster, nio, haze erantzuna. Haze erantzuna, luze jarri du. Partida bukatzeko aukera. Kampora. Eta barkatu egindu. Den-dena alde zuen, Urrutiko etxea txokora bai, abiatu da. Dure, bai. Baina ez da goitik bera jotako gantxoa izan. Loratu xamarra irten zaio. Eta zabaleko arrastuaren gainean egindu punpa pilotak. Amalau eta hogeita bat, oraindik ez da amaitu. Olvidate. Kulako maldatzarra du aurrean Urrutiko etxeak, baina pero emas olvidate. No la dinto se quiere, eh. Tiene mucha pared de arriba. Amaitu tamasei. Zentrate, eh. Olvidado. Sistema kerrezpan hau. Ai, amaitu Urrutiko etxeak luzegindo. Sakea luzegi atera du eta 21 batera alde egin dio Salaberria. Bai. Kontutan hartuta partio hasieratik da. Mikel, sakea eta venga, eh. Ba, eh. Pilotari bakoitzek tanto takada edo bolada txo oso polit egin du, baina beida hortan luzegi, tanto Salaberriantzako, eta berak bai, berak sake ubitu dunen, ba, bueno, proitzatu indo, eta bide, oita batean joan da. Venga, Mikel, eh? Venga, eh? Venga, segi, eh? Venga, ba! Urrutiko etxearen sakea, hemendik aurrerakoak, Mikel ekaterako ditu. Bat gutxienez, zortzi gehienez. Luze, baina barruan, eraman Salaberriak. Zokora gaizto. Eta hor txedukatu da partida. Hogeita bi eta malau.
Salaberriak mutiko gazteak irabazi egin dio maixuari, urrutiko etxeari. Ume-umetan aitarekin labritera joaten zenean. Urrutiko etxearien partidak ikustera, ba, unen batean, honen kontra jokatzera helduko zenik ere ez da ginik, pentsatuko gote zuen. Ba, jokatu eta gainera irabazi egin dio. Eta ligaskan sartu. Eta ligaskan sartu da. Hemen irabaztea, final zortziren eta irabazteak sekulako saria dakar. Eta horri izango da, bai. Alaxe da, eta hori ezkurdian aurka jokatuko dula, eta beteka da ongi izanen dela iritzen zait batetik. Ezkurdia beti do jende asko, ake gorriki arra ondokoa, joera ongi edueleko berrire, eta goizutatik ere jende asko joango dela iritzen zait. Joera naturala bai, baitore bai, ba, bon, lehitze goizuta inguruitatik lekunberri aldeatare bai. Ondoan, etxe ondoan jokatzea dela beretzak hori iduitzen zait. Eta huere ikusteko izanen da. Ba, eren egun hasi zen. Lauterdiko txapelketa nagusia, Euskolabel txapelketa, eta Artolak lortu zuen garaipena Agirren aurka. Ajo kostata, hogeita bi eta hogeita bat. Atzo jakak errazago menderatu zuen Larrazabal. Hogeita bi eta amairu, bukatu zen orgeia oka. Beraz, Artola, jaka eta Salaberria ere horri izango da. Ligaskan eta ikusiko dugu. Elezkanok edo Peinak egiten duen urrengo urratsa. Hemen dituzue markagailuaren gora berak. Bat eta gutxi irabazten hasi da Salaberria. Bana, sei eta bat. Gero, Salaberria aurretik. Zortzi eta bi ere bai. Baina partida berdintzeko aukera eman dion sakean lesionatu egin da urrutiko etxea. Ala eta guztiz, amarna berdintzea lortu du. Baina, gero amairu eta amaseian sake luzegia atera du. Hogeita bat eta amairu, amalau eta hogeita bat, eta azkenean hogeita bi eta amalau bukatu da partida. Eta protagonistarik ondoan bazenu, Elena, aurrera. Bai, protagonista nagusia dut Iker Salaberria, zorionak. Asko, Elena. Bueno, ametxo bat bete duzu. Bai, latza, egin zan ez, zago jamen, egotea gaur premio bazen, eta zagoen, irabazita hauan, bueno, dauden, izenak indikusetan ez, zago premio gara gari bat, eta egin zan, gustora, oso gustora. Bara, zaude, txikitak, Leusio eta bertatik bertara. Bai, asko, egin zan, hori izan naiz. Bueno, txikitan, haitek inoten hitzaren labritera umetan, da, bueno, egin zan, orduko pilotarekin berotza guztatzen zian berakin, ondo txiki hartan, eta, bueno, gaur, hemen otea Mikelekin txapelduna hondi baten kontra, egin zan. Netzako premio hondi asan dituzan bezala, manakin partidu zaiban naukila, irun horretan txapeldun gelditu duena, eta, bueno, zan, presenta zirunen ez. Egun nahi arratxaldea pasaratzea datorri, entza kompetitun nahi nuntan, nik uste kompetitun dugu egin duala. Bueno, bakutzak sakari etekin. Bai, no, gaur egungo lauterin hola jokatzen da, ez nik uste pilota gain bizi dianen, nik uste partidua kontrolatzen oso zaila dela. Mano igual erreixoa eta dena da kontrolatzen gaur egun lauterdin. Oso zaila da, eta bueno, banak nire nire sakea proiztu behar nula. Nire pilota ginen enun pareten sartzea lortzen, bere pilota teude aurrekin gehi osmatu saketik an, eta bueno, nik uste gero rematene ongi ondu nitzala, eta bueno, partidu kompletu duala. Bederatzi eta amar zinetela hor min hartu du. Mikelek pentsatzen genuen etzuela jarraitzarek izango, jarraitu egindu zenbateraino baldintzatu du partidua bere gertatu zaion horrek. Zagetu hori bera, Samarko, nire lan entzentutu anitzen, nire lan aldik eta hokin egin, eta ez dut pentsatu. Mikel ez minak intzon noez, badak izartu duela, minio honestit buelta gehiago iman, nire zentratu aseitu dut, bukader arte, eta aseitu baldin badonik uste ez du lasko baldintzatu izango. Amairu eta amaseikoarekin saketei falta egindu eta zuzenean, joan zara, bueno, zuzenean ez, baina iaia bai, hogeita bira. Bai, hor hogeita bat amairu eta bueno, tantu inen naukin, nik uste pixkot deskontzeratu nintzala, goitik gane buia batzuk inia eta ez dakit, pilota ere nola bota duan azkenen, eta bueno, nik uste gero urrengo tanto ongi jokatu duala, eta bueno, nik uste, somo ez dela bera minio partidu kompletu ingo eta horregatik, graziut.
Bueno, eta tira, pasaden urtean bigarren mailako txapelduna izan zinen, eta urten lehen mailako zortzi pilotari honenen artean izango zara, eta hasteko hiru partidu izango dituzu, azesaria eta hasteko Lekunberrin igandian Joseba Ezkurdiaren kontra. Bai, txapelduna, dena zan horrekin, minua, bueno, ni ez duz galtzeko, ja, ni guztene txapelketako helburutako bat lortu duela, oan, ene, joango Lekunberrira esan duen ez dela gaur, ez dela arratsalde pasa, meintzat konpetitzera, badaki partidu. Oso oso zaila izango duela, minio, bueno, ne lan ahitxera, alik eta okina, eta nortik norora, tortzen dena torriko da. Zorionak, eskerrik asko Iker. Eskerrik asko Iker. Gustura, Iker Salaberria. Garaipen baliotsua lortu du, iaz promozio mailako txapela irabazi zuen mutilak. Urrutiko etxeak 8 egin eta 8 galdu, Salaberriak 14 egin eta 6 galdu. Sakez 2 egin ditu urrutiko etxeak 3 Salaberriak. Ero errestoan utseginak bina izan dituzte. Bi paretaz bat urrutiko etxeak, bi Salaberriak. Dejadaz ere bat bizkaitarrak eta bi nafarrak. Airez bi urrutiko etxeak, post Salaberriak. Luze jota, bina tanto egin dituzte. Airez. Askoz gehiago Salaberriak urrutiko etxeak baino. Batak 42 pilotaka da, besteak 16 besterik ez. Ordu bete eta 2 minutuko iraupena izan du partidak. 200 pilotaka dara iritsi gabe. 188 pilotaka da jota. Alegia asko luzatu dela etenaldi horregatik. 9:10 aldageletara jo behar izan du. Urrutiko etxeak, ezker aztala, ezker zangosagarra lotu egin behar izan dio Jose Mari Urrutiak, horrek, bueno, pixka bat, oztu egin du partida, beti ozten du horrako egoera batek, eta urrutiko etxeari noski mesederik ez dio egin, Salaberriaren zat, beraren zat ere, ez zen egoera erraza? Ez zen egoera erraza, eta zuk aipatu dozu dudik ez dau, min hartu dunantzako, okerrago, baina egoera hori Salaberria berantzakore, etzen erresa, eta ez da atera partiduritik, eh? Eta beste gauzen arten, hori ere, oso ongi indu, lehenengo tantotik, atera den ezkeroztik ere, askotan arrisko hori bada, ba, bueno, pixka bat ozture bai, pentsature bai, dena pentsatu du lako, ez doi arraituko, eta, bueno, lasaitu doiken zare bai, eta ez da lasaitu, partidun barrenen egon du da, eta ez da inongo momentun atera, eta lehen esan duna, beretzako iduitzen zait, sari ikaragarri edela, onenen artean egotia lauterdiko txapelketan. 13:16 eta sakea urrutiko etxeak luzegi atera du eta larrutik ordaindu du hankasartze hori. Garaipena merezia, Salaberriarentzat, Bejondeiola iaz promozio mailako txapeldun eta urten oberenen artean, hor da ligaskan 8 oberenen artean sartua da eta gozatzeko 3 partida izango ditu. Gaurko bigarrenari begira jarriko gara orain. Hemen bi bigarren aurrena izan nahi dutenak. Elezkano bigarrena eta Peña bigarrena apustuak Tolosarraen alde ageri dira, erronka handi handirik gabe, ea zer da maingon partida honek. Tolosako udal pilotalekuan, Beotibar pilotalekuan, Elezkano bigarrena eta Peña bigarrena, nor baino nor gehiago. Eta partida hastear da lehen da biziko sakea, Danelentzat. Azpi-azpitik, ikain erantzun dio. Daniel Ezkerrez. No, bizi, Peñaren bolea txapara. Hemen Elezkano barruan harrapatu duela ikusirik. Zabalera bolea jotzea erabaki du. Ete betean txapara joan zaio joan enterri. Tantos, bai, tantos obizia izan du da, Bai. Iduipena mandit, lehenengo tantoa beste, barkatu Elena, ez? Lasai. Benjamin Lezkano dut ondoan. Benjamin, arratsaldeon. Arratsaldeon, Elena. Lehen partiduan diru urdin atera da, eta bigarren honetan ere bai, ez? Bai, doblean eta da bigarrengo partiduan. Doblean, Doblean, bai. Eta, gauz gutxi indau, baina gandik gane,
Iru, egun eta zeman ima, gendutxuko ebe. Osa, gio, a ber, ze pasatzean ikusi behar dugu. Baina nahi partidu ez eta ikusten dirua dago bezala, eh? Uste partidu bastante igual txamarra izango dana. Eskerrik asko, Benjamin. Zui. Lehen esan dut, erronka hundiri gabe, baina bai, doblean dirua. Bai. Peñaren alde. Bai. Elezkanoren ezker zeharra, Jaso. Txokora efektua hundiarekin, iritsi eta Ormabikoa. Zei jokaldia egin duen. Jaso, denbora eman gualdio. Hori ere gainean ez. Hori ez da iritsi. Oso tanto horra, baina, eh? Baina zer nolako mugimenduak egin behar izan dituen. Bizkaitarrak mugimendu zakarraskoak, pilota zailak izan ditu. Eta azkeneko honetan ere utxa behar zuen. Biek oso mugimendu azkarrak, bai, eh? Pilota bai. Azkar dau ere bai, oso azkar. Etortzen zaitzeko hartzeako gainea. Hemen bidapeinak ez, luzatu eman dion. Eta eskuin ez zer nolako jokaldia egin duen. Bana! Diru edo oblen zeura askire, Xavier, batetik uda hona indo, peinak, bere maila, bani guzte, goratu indula, hobea dela, uda askieran baino, lehen gurten lauteriko txapelketak ikain egiten naizen, altunari irabazten naizitzion, min hartu zunen, eta bestetik Elezkano pasatutako asteak ere nik uste, diru jokatu duen antzako, berak esan du, Danele, pilotari honea atetzen bada, itzakirik ez dau, eta ados nauta ala da. Baina, aposturi behitu ezke horre ire, nik uste behitzen diola, apostu zalek edo. Eta irudipen amandi, bitanto bestek ez di jokatu, ino, Jon Ander Peña, aldun guzitan, Elezkanon eskuine bilatzen saiatu dela guain arte, eh? Azpi-azpitik sakea. Eta gero errematez zoragarria eroritako pilota zen, ez batere erraza erremate modu hori egiteko, aina dotore egin du benetan. Bai, biek ala biek oitxeko abilezia badue, Danele eta Peñak ere. Erto, venga, urrungoa, Osaken asmatu ezkeo. Venga, hosti txarragaz, Gero errematez zorrotza due. Ostur oso behian hartu du, Oso behan, hortik bihurritzea. Zail, Zaila zen. Baina horze posture natural dauken ezkerrakin eta dotorea gainea beti. Eskumuturrekin jak. Txondabile, venga. Sake gaiztoa. Eta erantzunik gabe geratu dena. Hiru eta bat. Irudipena mandik kanpo dibeituta hemen ez dela joan altxatzea bakarrik Elezkano. Bizka zabaleratu nahi ote zuen edo. Oinik entzalegoa da, eta... Eta galtzeko aukera gehi hori bai. Ez dakit, Pika bat zabaleratu nahi ote zundo. Partidu honetan ere, lehenengo partidu bezala, takada luzek ikusteko aukera izan liteke, Bien aldetik. Sake hartzen duen. Azpitik ateratako sake hau ere sakatzailea da. Peña abiadura handia ematen dio sakeari. Lau eta bat. Bai, gero duna da Peñak mutila handia da, Indartsue da handia da eta oso azkarri baten da sakera. Gorputzen indar guzia aprobetxatzen, eta inbesteko mutil buske da, gorputzen indarra aprobetxatzea honek. Ba, asko da. Venga, ale, ba. Venga. Peña bigarrena. Ea nola joaten den, Noraino joaten den, dutik aurre jo do pilota. Sake, zoragarria benetan. Zatalako, Venga. Ikaina izan da. Bai. Luze, luze, indarra hundian eta ezker ormara. Joa pelota da, Ez etxor. Bost eta bat. Bida, da, non jotzen du. Biren joan daia, sakea jota. Ja, Erik Jakare. Atzo Larrazabalen aurka jokatu zuen Laudioko areta pilotalekuan. Bera, izela gominola giaten ematen zuen. Baina etzen bera, Eramandu sake hori. Eta orain ezker zeharra kanpora joan zaio Zaratamarrari. 6-1 erio batean jokatzen du Danelek. Lehenbiziko aukeran arriskatzera joaten da
José Antel, venga, sin parar, Alanza, venga. Boros. Peñaren botillero. Ekiz Iarrusta, trinketistak diardu. Gaur ere, Danelekin. Horatu gaur galtzen duenak, aurtengo txapelketan egin beharrekoak, eginak izango dituela. Jaso, gantxo ona. Epa, kontuz Danel, bai. Kontuz Danel eta kontuz argazkilariok. Bai, baitare, ala, bai. Asko sakatzen, Jon Ander Peña, asko sakatzen ari da. Ta hortik aurrera lanak asko erresten ari zaizkio bida oain ere, bat aterdin hartu do pilota. Bat aterdin hartu zaile zelako errestoan oski. Asko ematen eta norabideare ona izaten ari da. Emakume Master Cup zirkuituari dagokion hiru hiriburuak, Euskal Autonomia Erkidegoko hiru hiriburuetako txapelketak dagoeneko finala erabakia du. Gaur izan da finalaen aurreko azken jardunaldia Donostiako Atano hirugarrenean. Leire Garaik eta Irati Zabalak 22 eta 17 irabazi diete Arrizabalagari eta Eratsuni. Eta Amaia Aldaik eta Arrate Bergarak 22 eta 11 Zabaletari eta Mendizabali. Finala, datorren igande eguerdian Bilboko Bizkaia pilotalekuan. Eta zuzen zuzenean ikusi ahal izango dute. Sake beldurgarri oain ere peinan, eta lehen Salaberriek esan duena elkarrizketan, Lauter din, ez dela bat erresa azkenen eskuz banak, eta horren pilota azkarrak dominatzea ez dela erresa izaten, eta hoi ikusten nahi gauain ere bai, pilota oso azkarra di, Uf, sakin asmatu ezkeota. Elezkano, ezker horban sartu zaio, Peñaren aukera ireki, tanto gorra Danelentzat. Peña, ezker zeharra, hor aurreratu eginda, eta ez da gini, gorzi urtze asmo zuen, ormabikoa jona jote zuen. Barrunazko efektuakin luzeian jona jote zuen, idutu zei, baina ez da git. Eta bate ongi jo, bera nahi bezala jo. Desorekatuta iritsi da. Bestea. Koordinazioa galduta apur bat eta txapara bi galdutako ditu Peñak biak txapara joan dako errematea izan dira. Ero orain sakea berreskuratu du Danelek eta horrietekin atera behar sakea horzen aprobezita bai, emaino apurtxubekia bai dako, venga Danel, oazien ontsa egiten, venga apurtxube etorri, Hemen duzu, Bari, txokoan luze nahiko zuen behar bada. Matintzun ez dakit. Eta lankideok entzuten bat didazu, Mikel Urrutiko Etxearekin nago, eta zuek, bueno, esaten diguztetenean. Baita, tanto hause bukatzen denean. Atera dusake, Elezkano, kongi erantzun dio Peñak. Ez du ezker horban sartu bolea. Ezker zeharra luze, pasatzen utzi dio, eta asmatu. Luzegia izan da, Lauterdiko arrastoa gainditu egin du pilota honek, aurrera Urrutiko Etxearekin. Bueno, hemen txek usten dugu errenka eta burumakur, Mikel. Bai, bueno, pena ez. Azkenean partia galdu daiteke, baina, bueno, nik uste dut azkenean keskatutaren lezin joa egitek ez, azkenean, bueno, nik uste dut edo argi dauka zuntza ustura bat dela, eta, bueno, erabakia zaia zen hartzea, Marta bederatzi garrantantuan, beti jarraitu nahi izaten da, gainera horrelako partidu garen areta gehiago, txapelketako partidu baten, da, bueno, ezin izan da. Bueno, Mikel, bederatzi eta mar zinetela markagailuan gertatu zaizu, nola gertatu zaizu konta eguzu, gogoan alduzu? Ez, azkenean, ba, bueno, sakean abaritut ez, ezkerrekoanka, lurrean jartzerako orduan, ba hor bueno, golpe bezalako bat nabaritu dut eta hasieratik nekien zertzen naukala, ez? Gero ibiltzerakoan min ematen zian, egia esan ba medikoa ba bueno, ondo
tuit, gauzak oso gindu, baina gero kanpoan probatu dut, mina handia matezian korri gaiterakoan, eta gero, ba, bueno, kantxara urte naiz, zaiat, baina, bueno, batez ere, desplazamentuetan, txokora joateko pilotetan, sakea ateratzerako orduan, mina handia ematen zian, eta horreti basaia da, ez horrelako partidu bat ustea, amaiera arte jarraitu nahi nuen, da, bueno, pena egin. Amairu eta amasei zineten alere, eta saketi falta egin duzu, eta hortxe joan daia jago itabira zuzenean. Bai, bueno, sakea iterako orduan ikustu dut partiduan zehar, baina, bueno, sakeak mina indio dela, ondo, ateratzen ari nintzen, baina bueno, ja lezinotik aurrera ba, bildurrakin egin neukan ba, hankak apoietzareko orduan, ez? Mina ematen zialako. Eta ezin nion, ba, hasiera bezalako abiadura eman. Eta, bueno, penakien, berak gauzak ondo egin ditu, eta zorion du besterik ez tokat. Bueno, prese hondiko partidua zen zuretzat, eta ez dakizuen bateraino tentsio horrek faktura pasa dion Mikel Urrutiko etxeari. Bai, batez ere, hasierako tantoetan, baz nintzen gustura sentitzen, ez? Eta mugitzerako orduan oso laburra nintzen, luzatu beharra pilotaka da. Ez nintzen komodo zitzaidan eskuan sartzen pilota nahi bezala ere, eta bueno, gero pizkabala zaitu naiz, markagailuan ere hurbildu naiz, eta hor neukan, baina bueno, gero ezin esko izan da. Bueno, Mikel, orain osatzea da helbururik nagusiena. Bai, bueno, helburua hori da, ez, orain. Iaz duan gauza handirik, eta gero, ba, bueno, zindatzea. Animo, eskerrik asko. Eskerrik asko. Mikel Urrutiko etxea burumakur triste, dezente etxita. Lauterdiko txapelketa nagusitik kanpo geratu da izan ere, eta hori kolpe bortitza da. Eta, bueno, lesioa baia lehen bailen osatzen den lesio horretatik, eta berriz ere aurki ikusten dugun kantxan zuriz jantzita. Eta Daniel Elezkano ba, erio batean jokatzen ari da, arrisku handiak hartzen ari da, lehen da biziko pilotakadan bukatzera joaten ari da. Aurretik sakea txokotik ateratzen ikusi dugu, baina luzegi atera du. Azken errematea berriz txapara, egindagorik ez du oraindik. Eta galduak baditu bost. Eta Peñak berriz, sakez asko asmatzen segitzen du, 12 eta 3 eta oso partida azkarra doa. Oso, bai. 13 minutu terdi oraintxe, eta dagoeneko 12 eta 3 aurretik da Peña bigarren. Eta sakez egindakoak 3, beste bi ere baditu eramatekoak. Eraman gabe utziak Elezkanok, alegia bost tanto sakez egin ditu. Peñak edo sakearen bitartez lortu. Iragarkietara goaz. Amabi eta iru. Peña bigarrenak aixe darama partida aurrera. Eta Elezkano ezinean galdutakoak baditu sei. Arrisku handia hartuta diardu, eta asmatu ez du bat ere asmatu, egindakorik ez oraindik. Nahi, Ander, hemen, Ander, bai, Elezkano lehena. Bai. Partidue motxa die, pilotaka da gutxikoa, eta iruditzen zai biek, peinare zirte do, zartai da, Zindortik atea, restotik zindu atera. Asko bai, hau ere, abiaduran bai, atera dagoa izan da, baina ezker horman garbixamar irten zaio eta jasotzekoa zuen. Ama iru eta iru. Gure, bire, botea, oso gutxi altxatzen da, oso pilota azkarra dila, eta hoi ja, nik uste hau pixka bat jageldikio, honen dela lasaikue, honen dela pixka bat pilota hau, baino. Azpitik, oso ongi erantzun dio horri, Peñak txokora, jarrita dago Danel. Garra. Oinetara, edarki jokatu du, hemen du aukera, eta ez du barkatu, lau eta mairu. Aurreko pilotak da oso oso nahi izan da, arekin behartu du. Bai. Eta gero, txokoan ongi bukatu, lau eta mairu, bueno, Danelek egin duen lehen bizikoa. Frontiseio eta nola erori den, pilota hori. Aurreko oso bizi jokatu, Iazko txapelketan biak sartu ziren. Sartu partiduen, Final laurdenetako ligaskan
lehen esan dugun moduan Peinak, ba, bueno, ez zuen suerte ondirik izan lehen bizikoa besterik izin izan zuen jokatu. Elezkano ere sartu zen ligaska horretan, Artolari Bilabonan irabazirik. Baina gero honek ere ligaskan ezin zuen, bueno, jokatu hirurak jokatu zituen, baina ezin izan zuen punturik eskuratu. Eta guen Zabaletik, lehen txokotik, sakatu dut, kanpotik esate erresa da, baina polit... Bai. Luze gillodo, bino saiatzea... Normalean, bai. Normalean esku, Zabaletik eta eskuinez ateratzen du, eta gura berriz, txokotik eta bai, ezkerrez atera du, eta bai. Pena ematen dit, ez dakit, haren ondoren besterik aterako ote duen, eta nik ikusiko nituzke, Danielen horretako bai. Zakea. Eta gainea, Xabier, jota zale, dezentek, nahi behintzat esan ditea, jo, Daniel, zinetik ez du ezkerrakin sakatzen dauken ezkerrakin? Ba, oso gutxitan saiatu izan da, eta saiatu denetan aurretik orain urrena ere falta egin zuen. Eta horrelakoetan, ba, bakizu, gero, pesoa moztu egiten da, hemen zeinen bizi bai. Moztu duen peinak. Amalau eta lau eta nagusitzen ari da Tolosarra. Era ba nagusitzen. Bai, gero pilotaka da bizik peinak eta hankaz ere oso bizik usten da, eh? Utila hundie, dela esaten ginen, baino, nio. Lehen urten ere alaxi ikusi nun lauterdiko txapelketan eta urten ere lehenengo partiontan alaxi ikusten aiga, eh? Horre reakzioietan eta oso azkar. Sekulako mutila da, Peña. Bai. Eta bai, Elezkano ere, eh? Bai, bai, bai. Mutila bai. Undiak. Baina Peña undigoa guan jike. Bai, horrein dikere undiago. Bai. Gara llegoa eta Peña gainea dito mugimentu azkarrak oso bizi ikusten dankaz eta oso mugimentu agresiboak dito, eh? Jo, mugitzeko garaien eta Danielek hor txokoan jaso egin du, baina gero salduta geratu da. Ez dago barkatzeko Peña. Sake gaiztoa berriz ere. Eta Danieli gora joan zaio. Ama bosteta lau, horretan ere alde ikaragarria. Peñaren zazpi sake izan dira tanto pilotakada bakarrarekin. Zazpi tanto lortu ditu, hiru eramatekoak hiru ditu zaizkigu. Danielek berriz, sakez bat bera ez du egin, eta falta bat bai. Hor bertan, pentsa nolako aldea dagoen. Hortxe dago, markagailuan dagoen aldea. Bederatzi tanturena dago, ba. Peña bigarrena. Gaiztu hau ere. Jaso. Gantxoa, iritsi eta txapaganekoa, baina txokoan zulu ondia geratu da eta berriz ere eman egin dio eta pasa pilota horrek. Nola egin duen irrist zolan. Abiatu egin da Daniel, baina ez zinez erregin. Amasei eta lau partida eten egin du bizkaitarrak, jo dezagun iragarkietara. Venga, sake hartu duzu, resto hartu duzu konfiantza. Bakit osti mugunatzen da bela, guk esteko gulegune, baina hartu dugu. Vale, partido en gauz, competitivo me dau, a tomar por culo, ya está. Venga. Venga. Capacidad de tico sobra ni pinte con rasaque, así que carrico sultana. Se ha tu aprocho con pucho bota de gasque en el momento una hora, es que veste la gesto perfecto, así que bueno, dos. Esto chugo valio, está valio, claro que es. Corre ahí, tío. Yo a Nord, la aprocho de bota, a ver pucho de rancha, yo ya le cuarcheana, venga. Venga, tú. Venga, venga. Esto, onche marca ahora le están, no, es bonito, rey. Resta de nuevo, resta de nuevo, daero de con una acerta de Mako. Acerta de Mako. Va. Van der menos. Pero bueno, vota por si acaso. Sí, por eso, que esta es fina. Todo bien, esta te vale. Venga, vale. Sartu vas a dar resto de saque harto a Olga. Da Olga, da partido es harto de Barbara, da vuelta a Motemagas, orísime da idea. Vale? Venga. Venga. Un partido de ata. Venga, Anel. Hau ataragada. Hau de partido ataragada. Venga. Venga. Vuelta a Montesuas. Vuelta a Montesuas. Con Q, el lengo, davero, marca ahora. Venga, Anel. Venga, venga. Amasei eta lau. Jaun eta jabe da, Peña bigarrena. Ekiziarrusta gordiar du. Aholkuak eman eta eman animoak eman eta eman bere mutilari ekiziarrusta esan dizue delean. Trinketista da, ez trinketista bakarrik, bote luzean ere aritzen da.
eta Euskal Herriko bote luzeko txapelketaren finalerdiak izan dira gaur, eta finalera heldu diren bi bikoteak, Bizkaia bat Algortakoa eta Bizkaia bi Durangaldea eta Arratikoa. Finala urriaren 21ean arratsaldeko 4:30etan Algortan Biotzalein. Eta Beina oso bizi jokatzen. Oso erremate zoragarri izan du da, eh? Eta barkatu lankideok jaialdiari amaiera emango dioten pilotarien hitzak entzun berritugu labur bada ere Andoni Gasku arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Bueno, harrituta loterdiko txak. Bueno, igual azken orduko gozu izan da, ez? Javiren ba, bueno, eskuko arazo goiek ba oraindik ez ditu konpondu eta bueno, enpresa ba niregan jozuen ba gogo genituen lauterdika jokatzeko eta bueno, aurrera joateko esan genuen eta bueno, orain ba hementxe gustura jokatzera, ezta. Gustuko modalitate alduzu? Ba, ia esan da ba asko ez, ez? Nahiago izaten dut ba frontoio esan jokatzea, baina bueno, lauterdian moldatzea tokatzen da eta bueno, guztia ematera aterako gara. Expositoren kontra. Bai, partidu zai, ez da. Odeik, ba, eskuin bizi horrekin ba, Javier Obra asko ematen dio, eta, bueno, gainen ere atzelari entzat, ba, modalitatea pixka zaia, baina, bueno, guk ere, ba, gure armak aterako ditugu, eta, ea, ba, partidu txukun bat egiten dugun. Sorte izan, eskerrik asko. Eskerrik asko, Lena. Hemezortzi eta lau, iragarkietara goaz. Hemezortzi eta lau, Peña bigarrena irabazten. Bat eta utz aurreratu da. Daniel, Pana, edo zortzi eta bat, bederatzi eta bi, amabi eta iru, lehenbiziko eten aldi luzean, hemezortzi eta lau orain, eta partida hain aurreratua, emaitzari da okionez, hain aurreratua delarik, laurogeita bederatzi pilotak adabesterik ez. Beste sakion bat, eh? Hau ere, oso pozoitsua. Odei Exposito, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz iristen zara promozio mailako lauterdikora? Bueno, gogotxu ez, egia esan entrenatzeko aukera izan dut, aur guztu aur ditu nahiz entrenatzen dudan, da, zer moduz, jutzen. Ez zeiko aurkaria izango duzu, Gaskue, atzelaria. Partido trampa ez, batzutan favorito bezala atetzea, eta orduan okertzea jagauzak, orduan ba, asiratik saituko gara gurrimo jartzen, gure joko bateatzen, da bertzen mozutean. Zorde izan, eskerrak asko dei. Eskerrak asko. Odei Esposito, Andoni Gaskue izango du aurkari. Eta Javi Zabala, zenbat arazo izaten dituen mutiko horrek, bai. Eskuekin. Ezin buru bidirek egin. Iaz izan altzen, Bakaikoaren kontra 22 eta 23 galdu, ara zer egin duen zenbat. Hau, zehanka. Erraz heldu eta futbolista txokora sekulako bizitasuna erakusten. Bai, kolpez eta hankaz, eh? Hau eraman duen azkeneko harrigarri izan du da, eh? Ez baita eramatxea bakarri non jarri duen gero. Eta berak kuskarri. Oso bizi. Hogei bai. Eta lau eta Bakaikoaren kontra... Atarrabian. Atarrabian. Galdu egin zuen 22 eta 21 eta eskuak erabasiatu zituen eta ligaskan jarraitzerik ere ez zuen izan eta aurten berriz ba beira San Mateoetako torneoan jokatzeko aukera eman zioten Zabaletarekin finalean sartu zen, finala irabazterik ez, eskuak berriz ere xeatu. Bai. Eta bestela favoritoetako bat litzateke noski. Bai, dudik ezin lauterita eskuz banaka favoritoetako bat eta bai, lehen urteko ligaska hori itzun jokatzik izan dut, okerrezpan hau hilabete pare bat edo hiru bat egon zen geldirik, eh? Haren ondoren uste. Bai, eskotatik sufritzen duena, bai, bere jokatzeko modu ere ala da, eh? Arrez, kolpea tira iken dio bazter guzitatik, sotamano askotan. Barri, ba, kutu horik ez da bapes. Andoni Gaskueri eman zion jokatzeko aukera, eta... Venga, remate, topa du. Hemen izango da. Remate, sake remate, eta sake remate, venga, ane. Venga, kompetitan segidu hor, partidu hor. Atzo beste atzelaria jokatutu, Josu Eskirozek, bai, Alberti Bigarnaren kontra. Hori da, eta... Eta estutu. Estutu, bai. Lehenengo erdie oso gorra ongi jokatu, Josu Eskirozen aldetiko ikusteko gogoan. Nun ere bai, ez, atzelari bat hola lauterdin, eta airez da bikai moldatu zen, eta izan duzen lehenengo erdi gogorra. Eta nire idutuz bigarren zatirako pixka bat nekatu intzen Josu Eskiroz. Lan berrik, ere bai, atzelari bat entzako.
eta hor joan zen partidu, baina partidu gorra eta ongi jokatu izan dutzela iditu zitzien. Eta harritu ninduena hori zen Josu Eskirotzen aldetik, lauterdin ze ongi moldatu zen, arerio bizkor baten aurka, eta airez eta ze ongi moldatu zen, batez ere ezkerrakin, ezkerra irez, oso ongi. Orain urrengo tantoan kanpora joan zaio errematea Peñari, baina berriz ere berreskuratu sakea. Eta pilotakada bat gehienez bi aski izaten ditu agintzera pasatzeko. Eta Danelek bere buruari ezin dio sakez aukerarik sortu. Ezin dio ez. Eta ezinean dabil. Eta partidola osorik hartutaz, zuloika hundina do diferentziarik hundina sakean izaten nahi da, ez? Peñamini karagarri egiten nahi da sakekin. Eta gero pilotakada ere beste bizita sumatu eta hankaz ere beste abiadura puntu batekin ikusten nahi da. Hau ere ze sake, bida. Peñaren azken sakea izan da, eta hau ere erantzunik gabe geratua. Pilotakada bakarrarekin egindako tantoak zenbat izan ditu. Ba, amar horietatik lau eramatekoak iruditu zaizkigu, beste sei egintzat zenbatu ditugunak. Ikaragarri asmatu du horretan ere, eta gero ba, gehiago izan da joko. Hogeita bi eta bost, bere alagara protagonistekin. Bueno, ya te llevo si quieres. Antxon, kampoan, ez da? Hogeita bi eta bost irabazi du, aixen agusitu da Peña bigarrena, ordu erdi aski izan du, ordu erdi eta hogeita malen segundo besterik ez du iraun partidak. Aurrera irabazlearekin, Elena. Jon Ander Peña, zorionak. Eskerrik asko. Hain ondo sakatzea esperatzen nuen gaurko partiduan, saketik hamar egin dituzu eta bi pilotakadekin beste asko ere bai. Bai, nik uste sakatu oso ondo indetela, askotan, entrenamentutan hola sakatzen dut, kostaitea partu egunen hainbeste segidan hola sakatzea, tensión gatik eta gar, baina bueno, nik uste nene meritoz aparte gaur Danel nahiko ez dakit ikusi etela, bere maiati bera, restatzen nahiko patial, eta bueno, dena juntatu ez. Bueno, partidu azkarra izan da, ordu erdi batean, nagusitu zara uste baino askoz ere erosoago. Bai, bueno, ordu bete luzea lan aiteko, paliza bat hartzean etorren, eta bueno, askotan pasatzen dira ez, banaka ba, bueno, bat beste baino pixka gehiago danen, ba, askotan pasatzen dira olako, eta bueno, gaur nire alderoia eta oso pozena. Bueno, ilusio handiarekin ekin diozu hortengoari, pasaren urtean dira bidean geratu zinelako lesio baten ondorioz. Final laurdenetan zaude, Jon Ander, zortzionenen artean, eta tira, pozik. Bai, ala da ez, azkenen, oso guztua, azkenen bi urtetan segidan horreotek, meritu eman bartzaio ez, askotan emateu, ligilean eo zein sartzela, baina ez da eo zein sartzen, eta bueno, horre San Ferminetan kolpea handi xamarra hartu nun, eta gaur indako lanakin oso guztua. Bueno, eta final ordenetako ligaxkari Bilbon ekingo diozu, okerrezpanago, datorren larun batean Bilbon, Elordi, Aitor Elordiren kontra. Bai, partu ikaragarri zaia ez, Aitorrek lehen gaurten eako txizun, distantziontan ze habilidade dauken,
Eta bueno, aber ba, gaur bezala serio aitzen naizen, erregalatu gabe eta berozio emanez. Zorionak, eskerrik asko. Eskerrik asko. Gustura dago peña bigarrena. Nola ez daba egongo. Garaipen erraza lortu du eta bere burua dauzkan doainez eta ahalez konbentzitzeko moduko Abel. Bai, alaxe da, eta berare oso kontutan hartzeko pilotari izanen da zailen hain do, ligaizka hortan sartzea, eta egizan partiu motxe izan du da, Danele Perea ez du eman, gauze dien bezala, baino peinak oso itxure hono eman do, eta batez ere abia dura hundie. Elezkanok egindako bakarra galdutakoak 9, peinak egindakoak 13, galdutakoak 4. Elezkanok galdutako 9 horietan zenbatzekoak dira, eraman gabe utzi dituen 4, eta berak sakez galdu duena. Peña oso oso eragin korsakez. Dejadaz tanto bana egin dute. Airez 3. Peñaren agirurak. Luze jota beste 3. Airez 19 pilotaka da. Peñak 7 besterik ez Elezkanok. Danelentzat ez da seinale ona hori. Airez hain pilotaka da gutxi jotzea. Benetan laburra izan da partida. 30 minutu ordu erdi pasatxo. Pasara handia eman dio peña bigarrenak. Danel Elezkan hori 22:05. Eta gaurko hirugarren partida aurkeztuko izuegu. Hirugarren hau ere lauterdikoa izango da. Hau ere txapelketakoa izango da. Baina promozio mailako ligaskako lehen jardunaldiko norgehiagokan neurtuko dituzte indarrak. Elkar probatuko dute. Andoni Gaskuek eta Odei Espositok. Bai, eta Danel horromen dauka, Elena, gaurrera. Kano. Bueno, gauza kasieratiek okartu zaizkit. Bai, bueno, egizan zentxasinoa da jokatu barik nola etxera, ez? Usteot, berarik meriturik endu gabe. Usteot sakatzaia handi betala, baina, bueno, ez dut bape ondo resta usakea, sake asko sartu ustez, asko oso saiek ziren, baina beste asko eroatekoak zirela uste dut, eta uste dut hortik joan dela partidu ez. Bueno, azkarra, partidu azkarra, eta saketik min ikaragarri egin dizu. Bai, bai, oso azkarra ez, baina utxut zuen txasinua da, berotzen eta pelota eskutik bizi urtetan jatala uste dut, zuen txasinuak ez iren txarrak, baina bueno, ez toste jokatzeko aukerarik emun ez, uste dut. Dana saketik joan dela, edo sake bueltan, gero nire uste dut partidutik urte nina zela, ez horre hasieran alde hartu ostenean sakeakin, ba nire ikustenan restoakin bakarrik, restoan buena diteakin bakarrik ezabela balio, gero sake bueltan peligro ikaragarri dekolako, eta bueno, uste dut hor gutxa asko indua zela sakeak jasotxeko orduan, eta bueno, triste etxera, ba horre gaitik ez. Zenbateraino eragina izan du aste honetan izan duzun gaixotasunak edo? Ba, bat ere ez. Ez da inongo aitzakirik ondo nengoen. Bain utxut berotzen eta sentsazioak ez ziren txarrak. Eta ostegunean be entrenamendu txiki bat egin hauen. Gainera, ba, nahiko gustora joan nintzen sakeak eroateko orduen eta zelan aurkitu nintzen. Eta bitu, gaur horre kriston zuloa aukindot. Eta bueno, ez da inongo aitzakirik. Ez nire baino askoz gehiago izin da. Eta Jon Ander zorion. Pasan urtean hortxe izan zenean, zortzionenen artean, ligaxkan, aurten, bueno, Darioren kontra irabazi zenuen, baina ez duzuta malez ligaxka jokatzarek izango. Bai, bueno, pena ez, banekien oso partiu zaian eukala, baina, bueno, bintxat, entrenamentuetan eta ongi aurkitu naiz, eta bintxat, ba nahi naben partiduan batein, nire maiarik onena emon, eta holan bakarrik aukinen nauzen aukerak ez, eta bueno, ez tot bain sakeak eroateko orduan, ez denaz bate ondo urkitu, kriston mine indoste hortik, eta zentxasinua da, ba, berape beste munduko eserrein barik, ba, errez irabazi ustela. Jarraitu egin behar da. Bai, ez tau beste remedio horik, ez, hemen, ba, gauzeko lan izitun dire, egun batzuk hobeak izitun dire, beste batzuk txarrabak, eta bueno, aurrera behitu da. Animo, eskerrik asko dana. Hale, eskerrik asko. Bueno, ba aurretik zaratamar bat burumak urrikusi dugu, eta orain bestea, bi zaratamar ziren gaurko jaialdi honetan, eta biak final 8 kanporatuta geratu dira. Gasku eta Esposito, bi pilotari gazte hauen arteko norgehiagoka, bere alaxe.
Gaurko hirugarren norgehiagokan atzelaria eta aurrelaria aurrez aurre. Andoni Gaskue sakeak txokotik sakatzen ere ikusi dugu, azkenengo ikusi duzu, eh? Zabaletik zabalera nola jo duen. Bueno, gauzak probatzeko asmoz etorri da nonbait. Ultzamarra. Eta dauken gauzik unen asango nuke, eskuin bizi hori dela, eta eskuin bizi hori aprobetsatzeko kolpe nagusienetako bat, hoxe edo sakea. Iruditzetze beretzako, denantzako eta garrantzitsue, bino, Gaskuentzako ezinbesteko izanen dela oso ongi sakatzea. Partio atera nahi bado, ala emak iduitzen zai. Bihar Durangon izango gara. Astelen gauetako zesta punta emanaldiei ekingo diegu bihar. Jaialai ligaren bi finalerdiekin. Eta gauean ikusi al izango dituzue bi partida bikain. Eta giroan ikuste aparta izango dela. Halaxe nahi genuke. Eta halaxe izango dela iruditzen zait. Erkiagak eta Gorkak Johanen eta Minbielen kontra jokatuko dute finalerdietako batean. Eta bestean berriz, Goikoetxeak eta Lopezek. Ladutxe eta Paske izango dituzte aurkari. Eta Goikoetxea ari da. Piskanaka, piskanaka, pilotaleku denak agurtzen, eta orain azken partida izango da, biharkoa baldin eta irabazten ez badute, irabazten baldin badute berriz, bihar zortzi finala. Sakea. Ez du ikusi, baina urdin. Espositorentzat beraz. Bon, eta espositoren aldetik. Eta numerada da pelota. Ze pilota aukeratzen duen. Baina gunak ete guztan. Egun iruro behiri kantatzen ari direla uste dut perro behiri edo. Edo goita mar. Asiren alari ikusi, eh? Bizkat ikusi, asiren. Zerrek zein ingin hasi. Oso favorito, esposito, normala en moduan. Debuta. Eben txegin zuen. Eta iazko txapelketan, Alberdiren aurten jokatu zuen. Eta irabazi egin zion, Jon Alberdiri. Javier Barandiaran, espositoren botilero, aitarekin etorri da Gaskue. Eskuineko postura proposado lauter direko espositok, eh? Hor zehar gerri erdizeharka goixamarretik ere abia du, beso azkarra do eta abia dura hundi ematen dio pilotari. Lauter direko lauter din jokatzeko aproposa. Hor ezkerrez erdi erdian utzi du Gaskue. Oso mozean darabilte pilota. Txokora dejada azkarra eta tanto bat eta utzurdin. Bai, hemen. Aire etzei sartuko, kultura eman. Venga, ba, ba, gesto. Venga. Venga. Bai, hemen bigarren pilotaka da ezto bihurritu, espositok hori naizun, eta aukera eukitu do Gaskuek, hemen geixeago iteko, bino, bera nahi bino motxago jokatu do, eta hortik aurraia dominatzen izan du da esposito. Hor, oido beste gauze har bat ere bai, eh? Hor, jokaldi eta txokoalden eta azkarriken do abiadura hundikin. Venga. Iskunen do indarra hundie mutilonek. Zurdok irikitzen ditu beso horrekin. Sake gaiztoa oso jaso Gaskuek, baina zeinen eder ireki duen. Tanto dotorea jokatu dure. Oso dotorea ere. Bai, bai, hoi hainbeste zabaldu gabere tanto izan entzela ema jentzun, bino zoragarri zabaldu do, eh? Bai, ongi hartu ditu la angulua. Eta, txak, dotore. Eta iaz final erdietan sartu zen Esposito Salaberriak ondoren txapeldun izan zenak menderatu zuen 22 eta 16.
Aguere, sake pozoitsua bene. Uf, ikaragarria. Ba, eskuin horretan aparteko garrazia dauka. Gatza hundia dauka hor. Eta saietseko jarrera gainera, bai. Eta... Boleare aparta dauke. Beira. Iru eta u. Antonio Gaskue. Andoniren aita. Hau ere gaiztoa. Eraman Gaskue. Motzean ireki, jaso. Demora emango aldio. Ez. Kolpea tira bai, baina indarrik ez dineman. Lau eta huts. Eta horrei da zula hondi irikitzen, esaken. Bigarren, zuzenen ez badoiken bigarren pilotaka da, oso on hartzen nahi da. Bat aterdi bi inguru hortan. Baina guan bien jodo. Hortik aurrea ja menden dauke Gaskue. Beno, ba, lauterdiko txapelketa nagusiari dagokionez, zurrengo itzordua ostegunean izango dugu. Ostegun arratsaldean Sorian izango gara. Lehendabizi, Josu Ezkirotzek jokatuko du. Partida honetako galtzailearen aurka. Eta ondoren, maila nagusian, Jaka eta Peio Etxeberria, erra partida, eh? Erra partidue, bai. Gaina irudipena ematen di lenguan lotuta ikusi ginen pixka bat Jaka atzo, okerrezpan hau, baina joku momentu osonen iristen dila biek. Eta aurrekarik ere zoragarri di, eh? Partidu bat bada elkarren aurka jokatu elauter din Bilbon. Kusgarri izan duzu. Zoragarria izan zen, bai. Jaka buruz buruko txapeldun zelari. Venga, eh? Beno, balenda biziko tantoa. Gaskuerentzat eta orain ea sakez nola moldatzen den eta nondik eta nolakoak ateratzen dituen. Eta erreston arazoak eukitzen aizen Gasku eta zeon gindu, aurreratu eta aire zehaztu erreston. Eta beste partiu bat ikusgarri egelditu denare bai da, Peña eta Elordin artekoa, Bilbon izanen da. Elordi ikusteko ere irrikaz, nik uste pilotazale guzi beretzago da zaila izan du da, eskuetako arazo asko eta ia guztiz errekuperatu honen dela pentsatzen du. Zen mailatan etortzen den, iristen den. Atzera egin behar Gaskuek. Motz-motzean, eroritako pilota. Ez, erabat gozatua. Bi eta lau. Esan bezala, ostegun arratsaldean Sorian izango gara, Soriako La Juventud pilotalekuan. Ostiralean Amezketan, eta nik uste erabateko beteka da izango dela. Bai. Amezketako larrunarri pilotalekuan, txapelketako lauterdiko hiru partide izango dira, lehenbizikoan promozio mailan Egiguren eta Zubizarretan, nor baino nor gehiago, lehen jardunaldian biak irabazle, ondoren Altunak eta Artolak jokatuko dute. Eta azkenik Alberdi eta Mata. Larun batean Bilbon izango gara, partida nagusia Elordi eta Peñaren artekoa, eta igandean berriz Lekunberrin Ezkurdiak Salaberriaren kontra jokatuko du, eta gero Binaka, Altuna eta Martija, Peio Etxeberriaren eta Zabaletaren kontra. Aze jaialdia! Bost eta bi. Eta hemen nondik hau nahita botatakoa izan da noski, Abel. Nik uste iesin diola, eh? Bai, iesin dako izan du dela. Etzeik duitzen gerri osongi sartu dio nik, ta irudipen hoi eman dit, ez dakit. Botear ez baita santu-santu izan esaten den bezala, do, hola, bizkoat, oker samarra indo, eta gaizkilloa otezen iruditu zait. Oleak ada indartsua, eutxik Gaskuek. Ireki, iritsi eta bildu Andonik.
eskuen pixka bat katigatu egin zaio eta kanpora alde egin dio. 6 eta 2. Eta venga, Venga, segi. Bai, Esposito saka daukenen gaskoek ezin do atera erdigune hortatik, Hortik gaida batea bestera jokatzen Esposito. Nahiko eroso, esango nuketa deseroso ikusten da gaskoe bera. Ezin do hortik atera, ezin do... Airez ez da, airen bilez da joaten. Bera Espositore, airen bilez joatekin lasaiego bezala ikusten da. Ez do, neurtu barri frontisen gora xo, bera xo jo. Sake pozoitsua berriz ere, eta tanto. Azpi-azpitik indarrean eta gehienak ezker horren sartzen. Sake egin duen bigarrena. Ja, gaiztua zen hau. Eta hau ere, arindoa, 8 minutu ez oraindik, 9 tanto jokatuak, 10. Astigartarrak jarriko du jokoan. Hau ere gaiztoa oso, jaso gaskoek. Ezker zeharra. Ez du gozatu. Erditxost. Eta ezin jaso, 3-7. Oraingoan probatuko ote du gauza, desberdinen bat. Bai, bai. Kaskoek, berotzen ari zela inbeste probatu ditu, eta txokotik txokora zabaletik zabalera ateratzen ikusi dugu. La que te guste, Venga, aprovecha. El danza no es la cara del rincón, no. Aitak berak ez dio. Txokotik ez. Miedo, venga. Txokotik ez aldu batera behar. Bai. Donien aurreatu, Aurreatu donien. Pero si hago akaso. Joten da sak. Bai, eta botea eragiten dio, ganoraz. Bai. Atzelari bat entzat, ez dira oiko lanak eta sakatzaile bikainak ezagutu ditugu atzelarien artean. Ruben Beloki, Patxi Ruiz, Abel Barriola. Baina ez oiko lan horietan ume-umetatik hartua duela, esan nahi du horrek, Bai. Oso posible da, oain atzelari lanak egiten ditu, baina hau ere aurrelari bezala eta ikua izan. Litekeena daukan gorputzera. Hori da. Askotan, umetan eta mutikotan artean ere erabaki gabe, goten dira gauza horiak, lakabera ere atzelari, aritzen zen. Eta gero gara. Gaskue! Moztu bizi-bizi, jaso Esposito. Eta hori, ez zaio eskuan behar bezala sartu, 5-7. Eta gaskoa joku klasikoa egin, botera, eta luze jokatu nahien. Baina iruditzen zait... Defenditu alturakin! Iruditzen zait, nahi eta idela hori ere bai egin, eroso gozentikiko da joko horrekin, baina Espositon ezkerra bilatu nahi dulare bai. Venga, Eskuin itzala sartu, eta hor... Has botado, venga, tú, venga, alguna si tienes, jugatela, que no te está esperando, un poco más altura, venga. Gaskoaren sakea. Bote handia, egiten dio gainera, eta ze sakea atera du, eta ze arrestoa, Espositorena. Eta hor, ezkerrez beti garazoa ditu Astigartarrak. Bai. Horrei da zulo aurkitzen, gaskue. Ezkerrerabiadurakin, jokaldion bat edo beste iken ere saiatuko daukera baldin badauke, beti toki berdinen ez oiteko, bino argi dau, Espositon ezkerra bilatzen dula.
arriba y se venga. Sí, sí, va para adelante. Venga, no partida berdintzeko aukera. No le desde tan arriba. Venga, venga, que está bien, venga. Sigue así, venga, venga. Ir a escobetar, venga. Ama bi minutu oraintxe. Ama iru tanto jokatuak, 54 pilotak da besterik ez. Bigarren partidan, 100 langa gainditu dute, baina larri antxean oso partida azkarra izan da, ordu erdian erabakia. Sake gurutzatua. Ongi jasoa. Aurreratu eta polea. Eman egin dio eta Gaskuek ezin jaso. Bueno, ba, ezin izan du partidari. Berdin du. Lau eta utxi irabazten hasi da Esposito. Bat eta lau. Bi eta lau. Zazpi eta bi. Sei eta zazpi. Orain sakeak zortzi. Erreferak sei. Aztu, aztu beldurrak. Venga, oidek, oidek. Venga, arriesgatu gabe. Zemen erresta izan du da oso na Espositona, Eta gero ja nahiko atzera atera do Gasku eta gero ze ongi aurratu den. Berriz ezkerra, bilatu nahi zion ezkerraldea jokatu dio Gaskue, baino ez ez joan kontan aurratu eta bolea zarki sartu da. Odei Esposito. Azpi azpitik, jaso Gaskue. Ze posture noraino jo duen, Horain ere, horpesain, eman egin dio galanta. Bederatzi eta sei. Eginda aurreatu pixkat. Olaku eginda bai. Klasik egin dio, Gaskueri. Pasain do, Bide hemen. Indarrik aragarrian eta gurutzatuta zihoan. Desgaraian tira behar kolpea ezker orman sartzerako eta lanzaiak. Arezailagoa gatzelariaren zat. Gainean. Tokora. Baztertu gintze joera bat. Amar eta sei aurretik. Eta tantoak azkar doaz. Oso azkar, partidu azkarra doa. Hau ere bai oso, Oso azkarra. Da. Hor aurrera egin du Gaskuek. Bai. Eta jaso bai. Baina aurrengo pilotak da ezin. Gaskue, gerrikoan darama izena. Deitura. Ongi. Bolea loratua, baina luzea. Gantxoa. Eta ezin jaso. Amaika eta sei lan erdietan, 63 pilotaka da, ordu laurden pasatxo. Ez, ondo joiok. Venga, ondo joiok. Venga, igual, bai? Onda iez. Venga, tranquilo, venga. Ez da txarra izan gantxoaz. Ez, ez. Ba, lurren ere gili inda, eta bai, eta gero kontutan hartu behar da, Gaskua hankarine da, erresibiltzen dena kantxan. Bino beti zeharkako movimentuik hankarine izan edo ez izan, atzelariri beti gehiago kostaden zaizkio. Eta ikusten da, Gaskue berarire hor zabala joan behar duen eta pixka bat horri iritsi eta gerria sartuta nahi duen tokin jartzea, kostatzen ari zaio, normala den bezala. Eraman Gaskuek. Baina hurrengo pilotak da ezin jaso. Ama bi eta sei, hau ere oso tanto laburra hiru pilotak da besterik ez. Muy bien. Ama sei minutu terdi, 66 pilotak da, ama bi eta sei Esposito aurretik, iragarkietara goaz.
Estutu aukin den, Sei tantos aurretik favoritoa, Odei Esposito. Andoni Gaskueren aurkako partidan. Eta gaur Gaskuek galtzen baldin badu. Urrengo jardunaldian. Atzelari batek lehenbiziko puntua bilduko du. Bi atzelari jokatuko lukete elkarren kontra Gaskuek eta Ezkirotzek. Odeiren sakea. Bi ditu sake zuzenean egine. Gaizkoa zen hori ere, baina eraman gaskoez. No. Boleaz beste sake bat. Karagarri eman dio horre, Azken pilotak adau ere, oso oso ona. Bai. Tanto edarra jokatu du. Lehenbizi sake gaiztoa. Gero boleak ada luzea, eta jo duen irugarren no. pilotak ada botez, baina indarrean eta ezker hormara ongi. Hogei minutu partidak, laurogeita bat pilotak ada, eta badoa favoritoa. Bai, bai eta ikusten da, nonta tokitik ez dozona ateratzen, denbora baldin bado pilotan bile joateko eta hankak eta ongi jartzeko indarra hundi edo eskuin hortan. Gero muitxu barbadotaia beste gauz bat da, alde batea bestera, Ja, askotan ere bai, ba, erdi lasterka jo bardunen pilota, baina denboa pixkoa baldin badauke, indarra hundi edo beso, eskuin beso hortan. Aurrera tu eginda eta eskura etorri zaio, baina... Azpiralde egin dio, malau eta sei. Sigue. Hau. Galdutakoen zerrendan zenbatu dugu. Serio, Xavier Barandiaran. Espositoren botileroa. Serio, bino aldi beren lasaixego daula iruditzen zaite. Hor hurbildu denen ta urdurixego. Hortez zegoan ematen zuen. Hau ez da, ezker horman sartu. Eta gero aurreratu eginda, eta zeinen edartu neurrian arriskatu. Oso egoki. Hori botileroak hasieratik esan dio, Arrisko hundirik hartu gabe. Eta defentsan ere, arrotu behar duzonen, arrotu, bakizu, airez ez zaizola sartu behar gaskue. Zorat, barrura egin dio pilota, baina ere. Ongi, bai. Zeinen ongi jarri gana. Serio, Segi. Sakea da. Sake gaiztua benetan. 16 eta 6 eta badoa. Badoa bai. Eta gaur gozatu bat hartzeko itxaropenez etorri gara, baina lehenbiziko partida estuzi joan. 9 eta 8 eta 10 jarri da urrutiko etxea. 9. tantoa egiteko balio izan dion sakea atera duenean. Min hartu du eta handik aurrera ba partida kaldu egin du etenaldi luzea eta gero bigarrenean berriz ordu erdian menderatu du. Peñak Elezkano eta azkenengo hau ere Arindoa. Ezkerra ire loratua, lauterditik bildu gaskuek. Ongi handoni. Oso ongi hor. Txe daukera. Zabalera luze, eta lortu du helburua, ez dakitantu izatekoa zen, baina... Erori egin zaio espositori, 7:16. Hemen jokaldi ezabaleran, zekiduitzen horren luzen nahiko zuen ikaskuek edo, baina jokaldi ikusire indio espositok, baina horrezto bate ongi sartu eskun.
Venga, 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 hay que aprovechar ahora el saque. Y arriesgar si te parece, ¿eh? Venga, sin miedo. Si te viene bien, arriesgar. Si no, pues, ¿eh? Venga, pero con pared para que no te entre, ¿eh? Que corra para atrás. Venga. Es que error mayor, ahora sí. Está ahí bildadilla. Está de ir a echar. Non. No, de ser yo, ¿eh? Sakea. Gaskuek orain ere zabaletik aterako duela ematen du. Venga, ¿eh? Venga, el bote, ¿eh? Venga. Jaso, Esposito. Eta gero zabalean deja da egin izan du. Guztiz engainatu du, baina txapa azpira alde egin dio. Eta lehen aipatu dugu eki ziarrusta. Daniel Elezkanoren botilero lanak egin dituena, ba, bihar Donibane Garazin jokatzekoa da. Garat trinketean, bi partida izanen dira. Lehen bizi Lafitte eta Lambert, Darmendrai eta Ugarteren aurka, eta gero Etxeberri eta Luro ziarrustaren eta Duforen kontra. Esposito. Azpi-azpiti gaizto. Oso, ni, zazke guna baitzen. Eta bikain eutsi dio. Zirrizta, komozean. Eta Andoni Galdiz, luzegi. Emezortzi eta zazpi. Alde handiaren jabe. Esposito, lanak amaitzea falta. Iragarkietaragoaz. Está jugando tranquilo, pero venga, tranquilo, no pasa nada. Venga. Venga. Sakeak 18, erreferak 7. Beti aurretik Esposito. 6 eta 7 hurbildu zaio Kaskue. Gero berriz ere aurrera egin du. 11 eta bateko partziala darama. Era mangaskuek. Oso ondi. Bai. Gantxo zikasten ari da mutiko hau, eh? Bai, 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 bai. Gaur ere jo dituna, gehienak portzentai handi bat ongi gurutzatu ditu, eh? Orain urrena binaka jokatu zuenean ere, iragan asteburuan, gantxoz eta ongi aritu zen. Hau dotore izan du da, eh? Oso, oso onare. Ezinean Gaskue. Ezinean, itxura eman diure bai partidu hasieran eta urduri sartu dela. Txapelketa berekin izaten du urduritasuna, eh? Baino, normala baino urduriseago hasi ote den ematen zu. Boleaz ere, eman Esposito. Hogei eta zazpi, aidean darabil. Bai. Lehenbiziko partidak ordu erdi pasatxo iraundu. Hogei eta marbinutu eta hogei eta amalau segundo. Orantxe ordu erdi. Hirugarren honek. Lehenbizikoa urrutiko etxearen lesioagatik eta aztala lotu beharragatik eta luzatu da. Bigarrena oso laburra eta hirugarren hau ere bai. Andoni, aupa, venga, venga, Andoni, aupa, venga. Jaso. Sí, restori. Esposito, ireki. Ezker Orman, asko irten zaio, etzen hori parte honekoa.
ezkerra irez jotzeko asmoa zuen eta ondor jarrita zegoen. Esposito ez da bere hankasartzea izan, ezker orman oskaren bat edo jo du, asko heldu dio, gainera etorri zaio eta azkenean etxi-etxian eskuin bolea azpira dio kolpea, baina horregatik izan da. Beno, sakeak askueko. Venga, juegatela, venga, Andoni. Arriskazak. Ez haute du horrengoan ere, ez? Ez, zabaletik, Nik uste atxeko izan nahi ziola. Txokotik edo hor begira gelditu zaio zerbait esateko. Bai, bakizu ze gertatzen den ere bai, arrisku hartu barra dituela, baina markagailu nola zaudenen pilotarik ere konfiantza galdu eukitzen da. Eta konfiantzarik gabe gauzak egiten astea. Oen ziur nago askue, beldur desentekin da bilela. Zegi. Beno, ba, zabaletik atera eta luzegi atera du. Hogeita bat eta zortzi. Bi pasa baditu. Espositoren azken sakea. Hau ere luzegi? Bai. Espositoren hau ere ez da. Zenbatzeko moduko, pilotakadako puruan zenbatzeko moduko bai izan. Gero noski, emaitzan bai. Es la última. Venga, tranquilo, tranquilo. Ven aquí. Como antes así un poco raso y si no al ancho. Venga, con dos cojones, venga. Ahí está. Arrisku hundiago bakartzen. Ikusi nahi du semea. Zerbait zirte dozart. Ez da momentu erresa, aurrekoa saken luzegi falta. Ez noski. Ongi erantzun dio. Aztertu gintzaio, ezin jaso geita bi eta bederatzi. Lehen da biziko partidan. Asko flan gehiago egin dute. Bi protagonistek, urrutiko etxeak eta Salaberriak, baina azkenean hogeita bi eta hamalau nagusitu da goizueterra. Bigarren partidan bostantu txorekin geratu da. Galtzailea, Elezkano bigarrena, bederatzi baizik ezin izan ditu egin hirugarren honetan. Andoni Gaskuek. Etenaldi baten ondoren protagonistak. Hogeita bi eta bederatzi, sei eta zazpi hurbildu zaio, baina handik aurrera erraz nagusitu da Esposito. Eazter dioskun, astigartarrak. Esposito, oedai Esposito, zorionak. Eskerrik asko. Bete altzaitu partiduak eta garaipenak? Bueno, hasieran pixka tenso bezala neon, ez, kosta itzaiten pixka joatzea. Jo, ba, Xabik konfiantza eman dit, eta horrengatik, ba, bueno, partioa aurre ateatzea lortu dugu. Aldea undiarekin, azkenean? Bai, hor hasieran pixka ez dut zait, asuntua, baina, bueno, jo, bizi, uste bizi joatutela, buruakin, faio gutxi den, da, mintza garaipena eta puntua txea. Ez da izaten lehen partidua erraza eta alde horretatik tira, bete duzu helburua eta horrek konfiantza emango gaizu urrengo partidari begira Unai Alberdiren kontra okerrezpanago. Bai, bueno, azkenen lehenengo partidua, txapelketakoa, tensilua, atzelai bat, ez dakizula nola joatu, nola etorikoan, ritmoa jartzea lortuet eta bueno, egia esan ba konfiantza guztiekin Unaien kontra joatzeko. Oso zuzen egin dituzu gaur gauza. Bai, ez, azkenen zuloa bagen egin nuntzeon, hoi bilatzen saiatu geha, eta ondo batea zegu, osak, oso kontento. Eskuak eta ondo? Bai, egia esan, gugara txartxua pasaet, eskutatik eta, baina, bueno, oan, ba, fision launtzat, ba, eskuk ondo jarri jut, eta gotxu, bai. Ikusteko, izango da, Unai Alberdiren kontrako partidori?
Bueno, han rimua gu jarri berko dugu, bestela are rimua joatu ezkeo eurtin goigu, xake saietuko beha, asira-asiratik entxufautu ateatzen, da behar puntua lortzea guen. Zarionak, odei, eskerrik asko. Eskerrik asko. Alberdi Bigarnak atzo ezkirotzi irabazi egin zion, bigarren jardunaldian, bi irabazleak, Esposito eta Unai Alberdi, alde batetik eta ezkirotz eta Gaskue bestetik, Gaskuek egindako bakarra izan du, galdutakoak 9, Espositok eginak 13, galduak 8. Sakez 3-3 Espositorenak, beste gero eraman gabeko bana izan dute. Dejadaz 1 Espositok, Airez 4, Laurak Odeirenak, moztuta egindako biak ere Astigartarraenak, eta Luzeiota eginak ere bai. Pilotakadak ez dira asko izan, 120, Airez 4 Gaskuek, 12 Espositok. Bigarren partidak 30 minutu eta 34 segundo iraundu, honek zertxobait gehiago. 33 terdira ez da heldu. Aurrera Gaskuerekin. Andoni Gaskue, ze gorputzaldi utzi dizu partidu honek eta lauterdian egin dizun estrainaldiak. Ba bueno, pixka de zeroso, ez? Azkenan zaila da erritmo honetan jokatzea eta bueno. Hodei berak ba min asko egin dizakeekin eta sakere mateekin eta bueno. Nik sakea izan doanean, bai, hasieran ba, bai, pixkat hor mie egin diot, baina gero bukaeran, ba, neokan aukera, ba, ez ditut ongi aprobetsat, eta, bueno, partidu egin da, eta ia hurrengo ari begira. Zazpita, 6 joan zarete, baina gero azkarregi, ez, lortu du aldea handia markagailuan. Bai, gara da, ez, hor, ba, hasieran, ba, utzi diot partidari, baina, hori, gero, ia, zazpi, seitik aurrera, ba, hori, sakeakin eta sakeremateakin, ba, mine egin dit, gero ere ba ezkerra bilatzen zidan eta hor ba hori min asko egin dit eta hori esan duzuna. Berala partida joan eginda eta gero ba buelta emateko ba zaila da eta gero ba hori aukera izan ditu denean ez dut aprobetxatu eta ikasteko. Zaila txapelketa bera zuentzat batetik zustean edo sartu zaretelako ez duzuelako aukerarik izan, atzelariak izaki ohituago dauden aurkarien kontra jokatu behar. Hori, esaten duzuna, txapelketa bat aztelarientzat oso deserosoa da, mugimendotan eta bueno, hori asko mugitu behar gara, jokoa ba, ritmo altukoa da, azkarra eta bueno, ez gara ba, normalean ba, biginak eta hola ba, ritmo hauetara ohituta jokatzera eta hori, nabaritzen da, ez da, arte honta, aste hau bakarrik izan dut ba, prestatzeko eta bueno, ez dago esterik eta hori, ja, ostegunean, ba, ea zer modu berriz ere. Bueno, alde horretatik, begira, urrengo asteburuan bi atzelari izango zarete elkarren kontra, Antoni. Ba, bai, ez, ez dakin noiz izan zen, ba, lauterdin azken partioa, ba, bi atzelari jokatu zutena. Eta, bueno, ba, pixka berezi ikusteko, ez da, ea, ba, nola ateratzen den, segura eski, ba, partioa berezi izango da, igual joko klasikora seguraski jokatuko dugu, eta bueno, ea ba, laguna handi baten norko jokatuko dugu, eta bueno, ea zer moduz. Animo, eutxegoiari, Andoni, eskerrik asko. Eskerrik asko lehena. Klasikoa ez da gini gara bat izango den, baina tira, klasiko xeagoa, behintzat, bai, normalean ala beharko luke. Dakitena egiten saiatzea, da normalena, eta ikusiko dugu. Hori, sorian izango da, larun bat, ostegun arratsaldean barka, eta gero, bigarren partida, Jakak eta Pello Etxeberriak jokatuko dute arratsalde. Polita eta aurrez bihar gauean Durangoko Ezkurdi pilotaleku berritutik Jaialai ligeko bi finalerdiak ikusi ahal izango dituzue. Aukera ederra ja zesta puntaz gozatzen hasteko astelen gauetan. Ba besterik ez pilota zaleok, orain 8 bitarte atzo Jakak eta Larrazabalek jokatu zuten partidaren azken zatiarekin utziko zaituztegu. Izan untza. Ongi izan.